hirigintza eta ingurumenaren erlazioan sortzen diren inpaktu eta dinamiken gainean, ez? Azken finean, hiriak eraiki ditugu bizitzari eusteko espazio garrantzitsuenetan. Eta horrek ekarri du espezie askoren habitatak galtzea eta kalte larriak bai ekosistemetan eta baita biodibertsitatean ere. Eta ondorioak begibiztan dauzkagu. Adibidez, gaur egun bizitzen ari garen sindemia hau horren ondorio da, ezta? Espazio naturalen degradazioa badakigu, patogenoak, azkenian pandemikoak bihur daitezen lagungarri dela. Eta horregatik, erronkazio izango da, hiria etorkizunanerako prestatzia. Gure auzoa birmoldatzea, emisioak murrizteko eta biodibertsitatea areagotzeko eta zaintzeko. Eta hoxe dio baita biodibertsitatearen Europako estrategiak ere. Beharrezkoa dela hiri espazio osasungarriegoak eta bizikalitate handiagokoak sortzea, hirietako metabolismoa ekosistema naturaletakotik hurbil egon dadin. Eta nola egiten da hori? Nola sustatu hiriko biodibertsitatea? Nola bermatu zerbitzu ekosistemikoak sortzeko duen eginkizuna betetzea? Hau da, bizikalitatea hobetuko duten eta klima egokitzapenean lagunduko duten zerbitzuak sortzea. Galdera potolua dira horretarako, hauei erantzuten laguntzeko ekarri ditugu. Aurrena zuei eskatuko dize, badakizue, bakoitzak 10 minutu, eta nik abixatuko izuet 2 falta direnean, oso ondo. Inoiz ez dut begiratzen, baina saiatuko. Eta gero zuen solasaldi bat egingo deu, eta zuek ere izango dezue kalderak egiteko, eta zuen iruzkinak eta konpartitzeko aukera, baita, streaming bidez jarraitzen nahi dianak ere. Beraz, eskerrik asko berriro etortzeagatik, zuei ere bai, eta oan ja zuena da hitza. Lehenengo hasiko zea, izta, Ibone? Ibone Amatza, zure txanda. Kaixo. Eskerrik asko. Honekin ez? Horretarren, klan. Bueno, mila esker gonbidatzea gaitik, eta, bera, anak eman du oso horrela finko, ez? Baina, ikusiko duzuen inoala oso orokorretik, ez? Hau da, nik gustatzen zait beti hau gogoratzea. Datorren urtean da 50 urte, gizakiak ikusi zuela lehenengo aldiz lurra kanpotik, eta gogoratu behar dugu, naiz eta igual 7.000 kilometro izan lurraren erradioa, 20 kilometro dira gu bizi garen. Hau da, biosfera dira 20 kilometro. Hau da, zuek jartzeko eta gogoratzeko eta askotan astutzen dugu hori, ez? Eta beste aldetik ere bai, ordeko zutegu nos da oso ondo ikuste. Lurran zenbat ura dagoen, bai? Hemen deko zuen, igual jauziko naz, hori da lurran dagoen itsasoan eta dana ur guztia, bestea da zenbatan ur geza, eta bestea txikitsu bat ez dala ikusten hori da guk erabiltzen duguna, hau da, errekatan eta guk erabiltzen duguna, hau da, oso ur gitzi, eta hori izango da oso garrantzitsua naiz, eta gaude biodibertsitatearekin, baina usteot oso garrantzitsua dela ikusteko, ez, perspektiban, eta gero ez aldetik hor da, artikulo bat ja nahiko ezaguna, ikusten dela, zelan lurreko, ikusten duzu ez dakit honekin, honendeko puntu, edo ez, zelan lurran, badaude horrelako muga batzuk, eta gainditzen ari garela, batez ere hor galtzen ari garan dibertsitate genetikoan, asko horregatik hor gorria ikusten duzute. Gero ere badago gauza bat oso garrantzitsua dela biosfera mailan dirala mantenugaien zikloak, eta batez ere nitrogeno eta fosforoa, nitrogenoaren aia gaur egun gizakiak finkatzen du, naturalki finkatzen zen nitrogeno baino gehiago. Eta hori oso garrantzitsua zade, bai, atmosferan dekogu asko, baina landareak eta behar dute, baina daukate, bere modua finkatzeko, ez, gaur egun guk finkatzen ari gana, hau da, ari gara gauza asko aldatzen, baina ezin dugunago kontutan hartu edo ahaztu, da, biodibertsitatea dela oinarria. Hau da, zelan ibiltzen da, zelan dagoen antolatuta eta dana biosfera hori ez, bera batzuk izaki bizidun ez, biodibertsitatean dago oinarrituta. Eta zer gertatzen da, askotan hori, ekonomia gaitik eta joan gara eta esaten, espezie horiek ez ditugu behar. Bai? Baina azkenean danak behar ditugu. Naiz eta, orain badakigu eta horregatik da gure gaia. Ezeran lortzen dugun azkenean espezieak ez galtzea. Orduan, Ana komentatu duen, askotan hitz egiten da ekosistemen zerbitzuei buruz, eta bau da apur bat, orokorrean, ekosistema bat zeran dabiltzan, ez? Deko bere energia fluxua, ez da nodakigu, sartzen da eta ateratzen da, orokorrean beti gogoratzen gara eguzkiarena, ez? Askotan gizakia ari gara hor bueltak eta bueltakan undik lortu energia, eta askotan ikizaten duguna, hainbeste bilioi urte evoluzioan, zer energia mota orokor batean, ez? Erabiltzen du lurrak, bazkenean da eguzkiarena, ez? Hori da apur bat, osunarketan hemen gaudela beti
Hori gustatzen pentsatzea, gero hor dekogu ur zikloarena oso garrantzitsua dela, baina dako hori, evapotranspirazioa, ekoizpen primarioa, deskonposaketa. Eta horiek ze onurak ekartzen digute, ze hori da, ekosistema zerbitzua dira, onurak, opariak, beste japoien esaten dute, zer ekartzen digute, eta hau da, ezin duguna ahaztu. Eta honela bagaude, da gauzak ondoz gaudelako egiten. Bai? Gauza bat oso garrantzitsua da, gaixotasuna gutxitu. Bai? Biodibertsitate horrek eta funtzionamenduak baimentzen du hori. Eta neurri baten dekogu, gaur egun dekogun arazoa, klima aldaketa eta hori guztia, azkenean nire gustatzen zaigeago aldaketa globala, baina klima aldaketarekin, baina balabide genetikoak, uholdeen kontrola, hori dira ekosistemak euren funtzionamentuei esker guk lortzen ditugun onurak, hori dira ekosistemen zerbitzuak, Eta oinarria beti gogoratu biodibertsitatea dela, azkenean. Orduan hemen deko zute, orokorrean hori zelan antolatzen dira, zerbitzuak dira asko, baina antolatzen dira hornikuntzakoak, nik galdetuta erreza da, baliabidea, janaria, egurra, eta, beste gauza batzuk. Gero, erregulaziokoak direla garrantzitsuenak, neurri handi baten, garrantzitsuenak. Azkenean hordeko zute da urrarazketa, ondakin deskonposaketa, gaixotasunena, polinizazioa, askotan hori polinizazioekin, gero eta polinizatzaileekin asko ateratzen da igual medioetan batzutan, arazo larria dela, zelan jango dugu, neurri handi baten. Eta gero kulturalak. Azkenean horre ere bai, batzuei ondo sentitzen egiten zaigu ikustea espeziak, lekuetara joatea, ikerketarako, jakintzarako, hori da, zelan orokorrean zelkatzen dira. Eta horiek ekartzen dute gure ongizatea, ez dala bizikalitatea. Gu bizikalitatea dekogu osasun aldetiko, nahi baduzu, dezaila bat oso gona, hezkuntza eta bar. Baina gaur egun dago, inoiz baino jende gehiago, burua edo depresioekin eta horrela. Horregaitik, ongizatea da faltan dekoguna neurri handi baten. Orduan, ikusita lehen, ze egiten ari ganen, neurri handi baten, hau da bakarri zuek kokatzeko lurraren azalera guztitik, eren bat edo gutxi gora bera da lurtarra esango dugu, gainontzekoa da itsasoa, bai? Eta ikusten badugu 130 hori gutxi gora bera, ematen du biosfera ibiltzeko edo funtzionatzeko ekoizpen primarioaren bi erenak, bai? Orduan guk egiten duguna, lurrean hau da, egiten dugunean hiri bat edo artifizializatzen dugunean lurra, asko pentsatu behar dugu zer egiten dugu, ze hor galtzen ari gara. Asko, bai? Orduan, hor da bakarri zuek ikusteko, 130 horretatik, 171 bakarri da bizitzeko, bestea dira basamortuak edo dira glasiarrak, ez? Eta horretatik, 150 nekazaritza da doa, bai? Orduan, ikusi gauza bat da hiriak, ez? Hiriak, segurazki igual unai gehiago zango du, hiria, baina hiria mantentzeko kanpotik eragin izugarriak egiten ari gara, ez? Orduan, zer egin dezakegu, ez? Edo zertan gaude, edo zein dira azkenengo, nire ustez azkenengo tresnak, nahi baduzu berria konpondu edo gutxienez, biodibertsitate hori mantentzeko edo saiatzeko gauzak planeamenduetan sartzen eta benetan zerbaiterako baliotzeaz estrategiak eta egiten dira, baina estrategiak dira estrategiak. Horiek ez dira, ez dute benetan lotzen hori egin behar dela, bai? Da azkenean, zuen sartzen dugun legedian, ez? Eta azkenengo erronka, eta nik uste dut garrantzitsua edo pausu garrantzitsua egin duguna hemen izan da, azkenengo lurralde antolamendu artezpideetan sartu dira azpiegitura berdeak eta ekosistemen zerbitzuak. Hori da, nahi baduzute Eusko Jaurlaritzatik datorren legedi altuena eta gero ja beruntzoa, ez? Orduan, zer dira azpiegitura berdeak? Dira, eremu naturalak, erdi naturalak, sare estrategikoak, zer egiten dute? Egiten digutena da ekosistemen zerbitzuak eta dira eremu oso garrantzitsua biodibertsitaterako. Baina hauek, azpiegitura berde hauek, ja datozela ja goitik, eta printzipio sartu behar dira hiri plan guztietan, eta hurrengo pausua, ez? Ez da edo zer gauza, bai? Horiek emango digute biodibertsitaterako dira eremu garrantzitsuak, baliabideak, aisialdia, ez? Izan behar dira deitzen dara multifuntzioak, multinebedozue zerbitzuak, bai? Eta hemen deko zute, zer ez dan eta zer ez dan, bai? Izan behar dira salera minimoa, eta konektibitatea, hau da, egon behar dira lotuta. Eta horiekin lortzen digutena da, kasu horretan hori uholdeak saiestea. Eta hiri mailan, karo hau esaten duzu, bueno, egia da momentu honetan dator eskualde mailan, ez? Lehenengo, bueno,
lurralde mailan, gero eskualde mailan, eta gero hirietan. Hirietan zer egin daiteke, egin daitezke gauzak. Egin daitezke. Eta hau da adibidez, Suedian, Malmon, daukatela hor goian sute hori da teilatu batzuk, eta horrekin, lortzen dute adibidez soinua ekiditzea, edo ura ere zurgatzea, bai? Edo beste eremu horretan ere bai, eurea eusteko urmaelak. Mekanismoak daude, bai? Gauzak egiteko. Eta beste ideia bat nire asko gustatzen zaidala, biomimetikarekin, igual gero hitz egiten dugu gehiago, baina esaten dana, ez? Hiriak izan beharko ziren, errendimendu ekologiko estandarrak betetzen dutenak. Hau dana da ekosistema batek egiten duena. Ez da erreza, badakit ezetz. Baina, badaude herri batzuk egiten ari direla. Hau da, Txinan, arkitekto italiar bat, dorre batzuk Italian, Mila, ez dakitzi irian da, baina hau dago egiten, herri hau, eta deitzen zira baso herriak. Hau da, saiatzen dutela, kenduko dugu ezakitzen bat tona kutsaduratik, zeren nahiko kutsakorra deko, uraren zikloa nahiko kontrolatu, hor da, moduak dagoz, gauza da, jarri behar gara mugitzen. Eta hori ikusteko, zer egin dezakegu hirian? Hau da, lan bat egin duguna ondala gitzi, ikusteko, hau da, Bilbo, eta ikusi dezakegu, Bilbo ze berdegunea dauzka, baina hiri barruan ze berdegunea daude, ez? Eta ekosistemen zerbitzuekin, ze azkenean da, lenguaia bat nahiko erreza, uste dugu jendeak ulertzeko, lortu duguna da ikustea Bilbo mailan alde batetik, ze beharrak dauden, auzo bakoitzan, hori garrantzitsua da auzo bakoitzan, ez jendea normalean auzoetatik mugitzen da, eta hor dauden berdeguneak edo badaude, zer ematen duten jendeari. Eta horrekin ikusi daiteke nun dauden desorekak, eta desoreka horrekin planteamenduan lortu daitekena da, hobetzea, edo falta dauden leku horietan ematea, ez? Zergaitik? Ze hemen deko zute, esan dugu, osasunerako zona dela, baina hemen da, hor ikusten dozu, zelan, berdegunea gertu izatea, eragin nagusi garrantzitsua deko, bizkarreko, gaixotasun desberdinetan, baina hor deko zute balio batzuk, eta egiten du ere jendeak gehiago mugitzea, eta batez ere, nagusia, eta umeentzat. Osea, niko goratzen dut irakurrita, ze arazoak sortzen diran eskoletan umeak ez dutenez parketan jolasten, eta askotan ez dutenez asko jolasten, parketan eta galtzen dute besoen kontrola, eta askotan bultzatzen dute, eta ez duten nahi bultzatu, baina ez dutenez igo jetzi kontrolatu, dauzkate arazoak umeen artean parketan, eta adibidez, Zelanda Berrian eta horrela daude egiten ja parke berezi bat, parke, eskoletan eta horrela, eremu berezi batzuk, Japoien ere uste dut asko ikasi dutela. Eta zein da gauza? Azkenean hori ez gertatzea, bai? Dago, liburu hori oso interesgarria da, saltzen du zelan mundu mailan zelan joan dira desagertzen gizarte desberdinak, eta eukidezak egun nahi dugun beste teknologia, baina ikusi dugu teknologiak, eta ikusi nola gauden, askotan pentsatzen dugu asko egingo digula. Baina gure helburua da hori, azkenean horrelako kolapso batez egotea. Eta zelan lortu dezakegu, azkenean da hori, lortu dezakegu denen artean hitz egiten, neurri baten, kudeak eta kudeatzaileak, ikerketa da oso garrantzia. Guari gara, hor goian deko zute hori natural, ez dutik justu euskeraz ez nuen jarri neukan hori ingelesez, baina da, Eusko Jaurlaritzarekin, ekosistemen zerbitzuak eta dena, eurekin, Bizkaiko Aldundian, teknikariekin, lortzeko laguntzeko eurekin nola sartu terminologia hori euren planteamenduan. Ze, eurentzako ez da erreza, ze askotan, askok edo hori egiten dutena dira arkitektoak, edo dira abokatuak, ekonomilariak, eta ez dute arazoa dauzkate. Orduan, zer lortu behar dugu? Hombre, gure paisaia resilientea izatea, eta neurri baten moldagarria, egun eta ze baldintzetan. Zeren, eta nire asko gustatzen zait, natura, badakigu askotan esaten dugu, harrapakaria eta harrapakina. Natura ez dabil horregaitik, natura aurrera, biosfera aurrera egiten du lagune arteko loturen gaitik, erlazioen gaitik. Eta hori da lortu behar dugunak gizartean, ez, denen artean aurrera egitea, hori da benetan mugitzen duena gure mundua. Eta ja, amaitzeko, ez gara negatiboak gauzak egin aldira, ez? Hau dira bi proiektu, horren lanean ari garena, da Interreg, Renatur, eta honen helburua da, saiatzea modu baten, FEDER funtzak aldatzea eta hortik dagoen datorren dirua, gutxienez Euskadi mailan, ikusiko dugu gertatzen den, bideratzea bernaturalizatzeko edo betzeko eremuak ez bakarrik eremu babestuetan, baizik eta paisaia osoan. Ze hori ere argi uki behar dugu. Ezin dugu esan, hau ezin da ikutu, ez.
kontutan hartu behar dugu, dana lotuta dagoela. Eta bestea da, esan dizuedan ez, hori azpiegitura berdeena eta hori guztia, hori da Salamankan, gaude lanean, live batean, eta da hori azpiegitura berde bat zeharkatzen duela Salamanka osoa. Orduan, berez gauzak egin aldira, eta nik uste dut, bai, uste ditu baldintzak eta, baina, ez da intzarra. Eta danen artean, bai, lortzen dugun azkenean, garapen iraunkorrerako helburu guztia betetzea, kulturarena ez dagoela hor, baina, hori da. Zorionak eta eskerrik asko. Denboran sartuta, eta inbeste gauza, denbora gutxi. Eskerrik asko, benetan, bai. Gero, solasaldian garatuko ditugu. Bai. Eta zure txanda orduan unai, ezunean. Ez begiratu. Eskerrik asko, Ibone, sarrera honengatik, eta eskerrik asko denoi, zuek hemen izateagatik, hain eguraldi politarekin, eta badakit ez dela erreza, horrelako lekutsi batea sartzea. Eta, ezakit, noizbait entzun dira zuen ingurumena hitz egiten, eta baina nik normalean, ni ekonomilaria naiz, eta gero eta ekonomilari gehiago eta ingeniari gehiago, eta daude ingurumen arloan, ikuspegia zabaldu nahian, eta nik teleskopio hartuko dut, bai? Eta pasako, gero gure hizketalditxoan, sartuko gara hiri barruetan gertatzen dena, eztabaidatzera, baina nik nahi zaituzet atera pixka bat Donostiatik edo Bilbotik edo Gasteiztik, ni Gasteiztarra naiz, eta Gasteizen lan izugarri polita egiten ari da, aspalditik, ingurumen arloan. Eta, non dago, hemen, bai. Orduan ikuspegi makroskopiko bat. Eta pixkat kontestua jartzeko, hiri eta hitz egiten dugunean, ze munduan zehar, hiriak ez dira Donosti bezala. Donosti bezala milaka hiri daude, baina badaude beste hainbat eta hainbat hiri Donostirekin zer ikusirik ez daukatenak, edo Gasteizekin, Iruñakin, edo. Eta hemen ikusten duzue, mapa raro bat, edo perspektiba bat da, zen herrialde guztien mundu mailan ze pisu daukaten populazioaren pisua, ez? Eta depende herri batek ze populazio daukan, mapa honetan handiago edo ikusten da, baina urdin tonalidade horiek emate dute zenbat eta urdin ilunagoa izan, esan nahi du hiritar populazioa edo urbanoa handiagoa dela, bai? Eta ikusten dugu ja herrialde askotan gaur egun, batez ere Asia ekialdean eta Europan, Ipar Ameriketan eta oso populazio dentsitate oso urbanoa oso handia dela. Eta hemen ikusten duzue grafika oso interesgarri bat, 20. mendearen erdikaldetik orain arte, eta pixka proiekzioa ikusita hemendik 10 urtetara, mundu mailan, mundua zelako urbanoa den, bai? Eta ikusten dugu landa inguruan bizi den jendea eta hirietan bizi den jendea, proportzio hori aldatuz doala, eta esaten dugunean mundua gero eta urbanoagoa dela hori egia da, bai? Eta gero beste gauza da zer da urbanoa, eta hor definizio ezberdinak badira, baina intuitiboki badakigu hirietan batez ere 50.000 pertsonatik gorako hiri herri handietan bizidan jendea, ez? Beira, nik 73an jaio nintzen, gutxi gora bera, garai honetan hor ikusten duzue, portzentai urbanoak, zenbat eta marroixeagoak izan, esan nahi du portzentai urbanoa handiagoa dela herrialde horietan, baina batez ere behiratu puntuetara. Puntu urdin bakoitza da, milioi batetik 5 milioietarako populazioa daukaten hiriak. Morea, granatea, da 5 milioitik 10 milioitara, eta gorria 10 milioitik gorako hiriak. Hori, 1970 hamarkadan. Eta pasako izkizue diapositiba batzuk gauzak nola aldatu zen ikusteko. Fijatu zaitezte puntuetan, bai? 1980an, nahiko hiri desente gehiago aurkitzen dira milioi batetik 5 milioietarako bide horretan, baina Indian eta Hego Ameriketan eta hasten dira ere bai megalopoli horiek agertzen. Gaur egun, ikusi nola gauden, ez da mundua gero eta urbanoago dela, baizik eta hiri handiak ere, zenbat eta gero eta gehiago dira, asko hasten ari dira alako hiriak, ez dira Donosti bezalakoak.
Eta 2030erako proiektzioak hauek dira, osea, hemendik 10 urtetara, bai. Eta, bueno, pentsatzen da, hiritarren kopurua munduan, 2050erako gaurtik hasita, bikoiztu egingo dela, bider bi. Hau izugarria da, bai. Osea, proiektzio hau, honek esate digu, hirietan dagoela jasangarritasunaren gakoa. Mundu mailako jasangarritasuna irabaziko da hirietan. Edo galduko da hirietan. Hori da mezu bat, bai? Beti hitz egiten dugu deforestazioa, eta honetaz hitz egin nahi ere, bai, denbora baldin badakagu, baina hirietan planteatzen ditugun erronkak, hemendik aurrera, izango dira partida irabazteko aukerak emango dizkigutenak, edo galduko ditugun aukerak hortxe izango ditugu, hemen kalean, bai, hirietan. Hiri oso handietan, baina baita ere, Donosti bezalako hirietan. Gauza nahiko interesgarria ere bai ikusteko. 2008 urtean gutxi gora bera izan zen mugarri. Bai? Urte hori mugarri izan zen. Hortik aurrera munduaren erdia urbanoa bilakatu zen. Osea, ez gaude hitz egiten orain dela 1 urte, edo hemendik 1 urtetara. Gure belaunaldian, ari da pasatzen mundua erdi landa inguruko mundu bat izateatik, mundu urbanoa izatera. Bai? Gure belaunaldiak dauka erronka, estrategiak, eta ez 100 urtetara, ez 50 urtetara, baizik eta hemendik 5, 10 urtetara gauzak ezberdin egiten hasteko. Hori gurea da, ez da gure gurasoena, ez da gure semena, gurea da. Eta pare bat ideia, eta hauek segurazki jorratuko ditugu gure eztabaidatxoan, eta zuekin. Hiriek zuzeneko eragin badaukate bioaniztasunean, munduko bioaniztasunean. Ez nago esaten hirien barruan, beraren mugaren barruan daukan bioaniztasunean. Noski daukal hori badakigu, baina mundu mailakoan. Zergatik? Bueno, hiriak hasten doazen heinean lurrari kentzen diogulako espazioa. Habitak fragmentatzen ditugu, eta bar luze bat. Eragin zuzenak dira. Hiriek ere behar dituzte infrastrukturak, azpiegiturak, karreterak, aeroportuak, dena. Portuak, dena, ez? Eta horiek, guzti horiek, eragin zuzena daukate bioaniztasunean, edo biodibertsitatean. Baino, bueno, eta hemen badago estadistika polit bat, ikusi dudana, munduko, hor jartzen du, gaur egun munduko eremu babestu 25%, hau da, parke naturalak, parke nazionalak, gune babestuak, 50.000 biztanle dituen hiri batetik 16 kilometrotara daude gutxi gora bera. Eta hemendik gutxira, 15 kilometrotara. Hau da, inkluso, babestutak dauzkagun, bueno, alik eta babes maila gehien dauzkaten eremu horiek, hirietatik kanpo, gero eta hurbilago dauzkagu ere bai. Horrek esan nahi du, babesgune horiek, irlatxo horiek ere bai, eta proportzioan gutxi dira, eta gehiago behar ditugu, gero eta arrisku gehiago izango dutela, gizakiok oso gertu bizi garelako, eta populazioa zenbait eta gertua egon, inpaktoa beti handiago izango da. Bueno, pasakut, ideia da, eta gero klima aldaketaz ez dit denbora emango hitz egiteko 10 minututan, baino bioaniztasunarekin, gero hitzengo dugu, baina bioaniztasunaz hitz egin da ere, badago zeharkako inpakto bat. Eta hori da normalean eskapatzen zaiguna. Alfombraren azpian dagoena, edo alfombraren azpian sartzen duguna. Eta normalean ez zaigu gustatzen horretaz hitz egitea, horregatik sartzen dugu, eta horregatik ekartzen dut gaur ona. Eta hori da, ilargiaren bestaldea, ikusten ez duguna, eta nola ez dugun ikusten, edo ez dugu ikusi nahi, eta hortaz hitz egunez hitz egiten, ahaztu egiten zaigu. Normalizatzen dugu, ilargiak bakarrik daukala alde bat, eta atzekoa ez daukala. Eta zein da zeharkako aurpegi hori, ez? Alde hori edo zeharkako eragin hori, gure kontsumoa. Gure kontsumoa. Bira zerreza. Eta ze ideia potentea. Guk, hiritarrok,
gure kontsumo ereduaren bidez, zeharkako eragin izugarria, zuzenekoa baino askoz handiagoa dena, sortzen dugu munduko bioaniztasunaren gainean. Bai? Zergatik? Bueno, orain dela belaunaldi batzuk, kontsumitzen genuena normalean leku oso gertuetatik, gertuetan ekoizten edo produzitzen zelako. Bai elikagaiak, bai jantziak, bueno, egunerokotasun horretan behar genituen gauzak. Gaur egun, batez ere gure mundu globalizatu honetan, eta gu bizi garela ez bakarrik ipar hemisferioan geografikoki, baizik eta ipar globalean, hau da, garatuen, kakotxen artean, edo dirudunen, edo errenta handietako, bataz beste, herrialdeetako pertsonok, batez ere, Ibonek esan duen bezala, hirietan, edo Anak ere esan duzu, metabolismo hitz egiten dugunean, esaten dugu kontsumoa, kontsumitzeko produzitu behar da. Kontsumo ondasun eta zerbitzuek azkenean ere ondakin bezala bilakatzen dira. Hor dago metabolismo bat, sortzen dena batez ere hirietan, eta per capita ikusten baldin badugu, zendan bakoitzaren kontsuma ikusiko dugu, gure kontsumoa, donostiar baten kontsuma edo gasteiztar baten metabolismo maila, dala, Bonbain bizi den pertsona baten bikoitza, hirukoitza edo laukoitza, hori bai, Bonbaik modu agregatuan dauka izugarrizko aztarna ekologikoa, milioiak eta milioiak bizi direlako, puntu gorri horietako bat zen. Baina Donostia, txikia izan dare, bakoitzak, agian, kontsumitzen dugu, edo metabolizatzerako orduan, metabolizatzen dugu, gure bonbaitar baten laukoitza edo boskoitza. Eta hor datza, benetan, hor datza, bioaniztasunak mundu mailan daukan arrisku handiena. Eta hori, nik uste dut alfonbraren azpitik atera behar dugun zerbait da. Oso ondo dago, eta honetaz hitz egingo dugu orain, hiri barruan zerbitzu ekosistemikoak babestea, hiri horretako pertsonen ongizatea babesteko eta onditzeko, baina, klaro, bestaldera begiratzen baldin badugu, hori ezin dugu egin, eta gure kontsumoaren metabolismoa onditzen jarraitu. Hor, izugarrizko kontraesan badaukagu. Eta kontraesan hori dela eta sindemia batetan gaude. COVID-a daukagu eta nik hau daukat hemen, ez txinatarrak ezakitelako zerjan eta bujanen animali batzuk jate dituztelako eta xagusarra etorritzalako edo pangolina, ez. Hau da, metabolismo global izugarri azeleratu batengatik. Eta, honetaz hitz egingo dugu, klaro, hau esan daiteke horrela gauza potolo bat bezala, baina, klaro, titularretatik jetxibar gara esatera baina hau zergatik. Eta ze gobernantza eredu dauzkagu, eta merkatuaren papera zein da, nazioarte mailako merkataritzak ze eragin dauka. Nik zer eragin daukat bujanen gertatu danarekin, badaukagu, zeharkako bat badaukagu. Igual oso zeharkakoa, baina katea identifikatu daiteke. Eta ez donostiar batena, baizik eta ipar globaleko biztanle ia gehiena kontutan hartuz, zeharkako eraginak ez dira hain zeharkakoak. Gertatzen dena, ingelesez esaten den bezala, euskaraz edo erderaz edo ere frantsesez daukagun esaldia edo elefante handi badaukagula gelan. Izugarrizkoa, izugarri, 10 tonelatako elefante bat. Baina ez dugu ikusi nahi. Ez dugu ikusi nahi. Eta hortaz hitz egin nahi dute datorren. Eta honekin bukatzeko, gaur egun, niretzako, eta nik egiten dudan ikerketa kontutan hartuz. Nik eta nire inguruko hainbat eta hainbat zientzilarik, milaka zientzilarik. Gaur egun, hiriak makina gela, ez nekin nola itzuli, itzultzaile bat behar dugu, la sala de máquinas, la sala de máquinas. Hiriak, erderaz den, la ciudad es la sala de máquinas, o sala de máquinas económicas, edo makina gela ekonomikoak. Hor sortzen da, hor hasten da motorra funtzionatzen. Eta horretako zea behar dugu, ezakitik atza, gasolina, nahi duguna. Gure metabolismoa nonbaitetik hasten da, eta globalki hirietan hasten da.
Horrek, merkatu libreko sistemak bultzatzen dituzte, bai, merkatu libreek, hau da nazioarteko merkataritza librea, eta, bueno, neoliberalismoaren dogma horrek, egiten duena da bultzatu makina horren abiadura. Elikagaikin oso nabarmen ikusten da. Adibidez, merkatu libre, kakotxen artean horiek, eragiten dutena da, elikagai industrializatu izugarri bat. Gure elikagai sistema guztiz aldatu da. Bizpahiru belaunaldietan, globalki, balore kateak eta elikagaienak zer jaten dugu nondik datozen eta hori guztiz aldatu da. Eta jun Bretxako merkatura edo Carrefourrera eta ikusiko dezue. Bueno, ikusi edo hitzegin nagusiago den jendearekin eta norbait etorriko balitz orain dela 30 urtetako pertsona bat gogoratzen dena zer erosten zuen nori eta etorriko balitz orain Carrefour batetara flipatuko luke. Benetan, gu ohitu gara, egunero dosi txiki hau dakagulako eta normalizatu dugulako balore kate hau, elikagaien balore katea. Horrek zer egiten du? Tokian tokiko elikagai sistemak igatu, eta naturarekin konexio pobreagoak sortzen ditugu, kontsumitzaile eta produzitzen artean. Eta hori gutxi gara intuizioa nik uste badaukagula. Datuak ere bai. Horrek zer egiten du? Deskonexio horrek zer egiten du? Bioanistasunaren eraginak estali, ez ditugu ikusten. Ez gaude kontaktuan naturarekin. Hirietan ez gaude kontaktuan naturarekin. Gaude kontaktuan parkearekin, Gasteizen egongo dira Gorbeiako parke naturalarekin, Bilbon egongo dira Urdaibairekin eta Bizpahiru mendiekin, baina naturarekin benetan elikagaiak nondik sortzen diren, norekin, nork egiten duen, nola, zein dira prozesuak, deskonektatu gara. Deskonexio soziologikoa izugarria da. Igual hemen zaudetenak, igual zarete, igual pertsona pixkat ezberdinak interesa daukazutelako eta igual bataz beste zuek bai badaukazue. Baina egin inkesta bat kalean, gazteei edo, eta ikusiko zenukete zelako deskonexio izugarria daukagun. Eta hemen Euskal Herrian, agian, oraindik deskonexio hori ez da beste leku batzuetan bezain handia. Beste leku batzuetan, joan zaitez Tokio batera, joan zaitez Manhattan batera, Bronxera edo ziniri handi batera, Bombaira, eta deskonexioa totala da, totala. Eta honekin bukatzeko. Deskonexio honek zer egiten du? Bueno, elefante hori ikusi ez izatea, ezin ikustea, ez dugu arazoa ikusten. Gure metabolismo eta kontsumo eta produkzitzeko egitura, sortu dugun egitura, normaltzat ematen dugu. Eta ez dugu ikusten orduan hemen salonetan daukagun elefante hori. Eta horrek egiten duna da, eta honekin ja bukatuta, honek egiten duna da, merkatu libre horren arauak oraindik eta gehiago bultzatu eta ez kuestionatu. Eta horrek zer egiten du? Sorgin gurpila, buelta gero eta azeleratuagoak eman. Eta hau elikagaietaz hitz egin dut. Baina hitz egin ezakeen nire alkandoraz, nire zapatetaz, modaz, eta bar luze bat. Ze kotxe erabiltzen dudan, zergatik juten naizen kotxez lan egitera, eta bar luze bat. Eta gauza guzti horiek kondutan hartuz, eta metabolismo hori, makina sala ekonomikoa hiriak izan da, nik uste dut, hemendik aurrera, pentsatze ditugunean, hiria azpiegitura berdeak eta bai bultzatu behar dira, inbertsio izugarriak egin behar dira horretan guk hobeto bizitzeko, konturatu beharko ginatek ere bai, ezin dela hori egin, eta bestea ez. Ze, barneko egitura konpontzen baditugu, baina kanpora begirako elefante horri begiratzen ez baldin badiogu, ez dugu ezer lortzen. Hau da, espejismo huts batetan gelituko ginateke. Eta Leirek esan dit, zerbait baikorra esan, eta bai, saiatuko naiz, baina ezke nire datuak, nireak, eta zientzialari guztien datuek hori diote. Eta hori da errealitatea. Gustatu edo ez gustatu. Eta Al Gorek esan zuen ez, bazeukala hor oso inkonvenientea zen ideia bat, ez? Ni ez naiz Al Gore, baina zuei esaten dizuet. Oso inkonvenientea den egi bat saiatu naiz islatzen, ez? Eta hirietaz hitz egiten baldin badugu, uste dut hori
kontutan hartu behar dugula. Eta hau da nire sarrera pixkat gehiago afinatzeko. Eskerrik asko, nahi. Egia esan, uste dut primeran uztartzen diala, gainera ordenare ondo dago, ez da? Fokoa aurrena jarri leku batien eta zabaltzen eta atzera berriro izten. Zerbait positibo esateko edo, okundan aztian haitu ginean Usurbilen eta Eluiarrek ere parte hartzen zuen bezezola zaldi batian, Mirene Begiriztainekin eta Arturo Losegirekin ekonomia ekologikoari buruz, eta Mirene garbi esan zuen, ekonomia konstrukto kultural bada, orduan geuk sortzen dugu, eta gure esku dago baita ere aldatzea. Orduan, bueno, zengo dugu nola aldatuta zertarako eta zer entzuten da zerbait, ez da? Eskuko hartu behar dut? Bai? Barkatu, Kenduko dut orduan? Bai? Oen bai? Bale, bai, barkatu. Eta orduan, bueno, solasaldirako gai pila bat genitun apuntatuta eta gehi apuntatu ditudanak, eta nunbaitetik hasteko, bueno, bi idea hola ordenatzeko. Batetik izango litzateke azpiegitura berdeak hirian eta hiriak beak hirietan bertan barruko biodibertsitatea nola sustatu, nola zaindu, zertarako ze balio daukan, zer ematen digun, ze zerbitzu ematen dizkigun, balioan jarri eta nola areagotu, hori izango litzateke igual, hasieran zuekin hitzein nahiko nukena, eta gero goazen bestera. Eta hori guztia sostengatzeko, globalki, ze ondorio dauzkan horrek, eta hori ere, nola eragin horretan, ezta? Ondo iritzen almazizue, ordena horretan, egoki ikuste alimazizue. Orduan, hasieratik hasiko gea, eta hirietan barruko biodibertsitateari buruz eta biomimetika aipatu dezu lehen, ez dakit hortik hasi nahi dezun. Adibide batzuk ere jarri dituzu, Ibone, horre, bai Txina, gero Salamanca eta Bilbora ere etorri zea, ez dakit. Bai, ideia da, biomimetikaren ideia, eta niri hori asko gustatzen zaiz, begiratzen baduzue, horren oinarria da, naturan, espezieak euren aktibitatearen bidez lortzen dutena beti da, ingurunea hobetzea bizitza egoteko. Eta badirudi gugar, badaude espezie batzu segun eta, igual ez dutela hain erresisten beste batzuk egotea, ez? Baina orokorrean gizakiak guk egiten ditugun eraikin eta gauzekin neurri handi baten ez dugu laguntzen, laguntzen dugu igual gure bizitzarako, segun eta nola ikusten dugun, baina ez dugu laguntzen beste espezie batzuk ere bizitzea. Eta biomimetikaren oinarrian neurri baten da hori, ez? Egiten dutena, gainera, egiten duena edozen espezie hau da, erabiltzen da, armi-armazarea adibidez. Armi-armazarea gaur egun erabiltzeko proteina bat oso pisu gitzikoa eta gainera oso nadela hori babesteko, ez? Txaleko horiek balak eta hori babesteko erabiltzen da, pisu gitzi. Baina armi-armak zelan egiten du? Egiten du, temperatura eta presio normalan. Guk hori egiteko seguro erabiltzen dugula. Ez dakizen produktu kimiko kutsatzen dugu energia pila eta material pila. Eta hori da, eta askotan, guk begiratu behar dugu, eta biomimetikan hor dago instituto bat, eta niri asko gustatzen zait, hortik dator hiri basoak eta daude lanean Txinan, hori bestea zen, biomimetikatik, Txinan lanean eta horrela, eta da, zuk aldetzea, ze arazoa daukazu, zein da zure funtzioaren, ze behar duzu, eta gero begiratu naturak zelan konpondu duen, ez? Adibidez, unibertsitatean gertatu zen, zientzia fakultatean zeuden dekano ordeak zeuden bi, mikroko bat eta bestea zen kimikari bat. Kimikariak behar zuten egin horrelako kristal batzuk bereziak. Eta hitz egiten taldean, zeuden taldean, ez? Hitz egin zuen mikrokoarekin eta mikrok esan zuen, daude bakterio batzeko hori egiten dutela. Besteak zeuden, kimikaren bidez, zaiatzen egiten, eta beste baina daude bakteriak hori egiten dutela. Esan nahi dut, ulertzeko askotan, arazoak horra aurrean dauzkagu, arazoak dauzkagu, pentsatu behar dugu, eta hori oso ona da gainera hezkuntzarako erabiltzen ari dira, oso ona da, umeak horrela naturarekin lotzeko, eta ez? Eta hori da, naturan horrela dira, gauza funtzionatzen dute, baina normalean egiten dozuna zure hondakinean nahi badugu jarri bezala, da beste batentzako aukera, bai? Eta
hori da, ez? Eta orduan begira askotan hortik, nik uste dut hortik etorriko direla neurri bat igual, ez? Gure konponketak eta horregatik jarri dut hiri hori, ez? Horren funtzioa saiatzen da, ekoizpen primarioa, batez ere uraren zikloa kontrolatzea, kutsadura. Baina bai esan nahi dudana da, komentatu dudanean azpiegitura berdea bai dira hirian, baina egon behar da, oso garrantzitsua da, lotuta egon behar dela kanpoarekin. Hau da, ez du esan naia Bilbo, hemen Donostineko azpiegitura berdea, ez. Garrantzitsuen azpiegitura berdean da sarea. Zentana, naturan dana dago lotuta, eta uneik esan duena. Badaude datuak esaten dutela, uneik ez dakizen bazan, uneko eremu hori zukumentatu dozun, ez? Eremu naturalak, babestuak daude, ez dakizen kilometrotara, baina jisten badira 50 kilometro baino gitxiagora, orduan izugarrizko eragina daukate hirien gandik, hirienko pertsonen gandik, orduan narriatzen doaz. Orduan, lortu behar dugu gure hiriak, neurri baten horrelako ekosistemak, eta bizitzeko baldintzak ematea, ez bakarrik guretzat, baizik eta espezientzat. Eta horrela zer lortu dezakegu, egia da, gero handiagoak dira, eta gauzak ez dira errezak ez, zer lortuko dugu espeziak aukerak izatea. Naik esan duen bezala, arazo larri bat daukaguna da, bai, hiria, gero, gu jan behar dugu, eta horregatik jarri dizuet hori zenbat, ez, jan behar dugu, baina hiriateko eragin hori, eta azkenean egiten ari garena da, zatitzen, fragmentatzen. Eta lehen glasiazioetan, espeziak mugitzen ziren gora bera, segun eta glasiazioa, zeukaterako mugitzeko. Baina gaur egun ez da hain erreza. Eta neurri baten, Jarek Diamond beste liburu bat ezagutu duzuna, zeran azaltzen duen, honi asko gustatzen zaitez, esaten du, zergaiti neurri baten ez da dana izango, ez? Baina eremu, Ameriketan, ez? Eremu horretan, dago biodibertsitate asko, eremu tropikalen, gero daude gauza asko, baina glasiazioetan eta horrela espeziak alziran mugitu. Europan, adibidez, oian epelan, espezie gitziago dagoz. Hemen, konparatzen badugu, adibidez, estatu batuetan dagoen oian epela edo baso epelarekin. Neurri baten espezia mugidu alziran gora bera glasiazioetan. Baina Europa mailan adibidez zer egiten zuten beruntz guaten zirenean Mediterraneo zukaten. Apur bat, ulertzeko espezia mugidu behar dira eta mugitzen dira. Gaur egun aldaketa klimatikoarekin, eta nado ainarin, gauzak ez doazela ainarin, ezin dute ainarin, eta gero dauzkate mugak edo hormak, nahi badozu, ez? Orduan hori da, azpiegitura berdeako oso ondo bai jendearen entzako, eta bai, baina kontutan hartu behar da, unek esaten duen ere, bai, guk egiten dugun eragina bestei. Baina bai egia da, kontsumitzaileak izugarrizko indarra daukagula. Hau da, segun guk zer erosten dugun, eta hor dago, ozono geruzarekin, horregon ziren beste gauza batzu, baina zeharin aldatu ziren gauza, horregon ziren gauza ekonomikoak eta interesak, ez? Eta beste gauza batzuetan, aldatzen dugu, ez? Ikusi dugoren bapaten da nokaude honekin, ez dakiz zer. Aldaketak egin aldira, bai? Eta kapaz gara, eta horretarako gu gara oso garrantzitsuak. Nik ezak Frantzian uste dut esan diat, ez dakit horrela den. Baina adibidez, ja desagertu dira, arrautzak, oioak hori kaiolatan sartutako hiloena. Gaur egun ja ez dago uste dut Frantzian dela. Zergatik, bezeroak ez zutelako erosten. Eta berdin egin dezakegu, oren gaur egun erosten alboko dendan, begiratzen nundik datorren arropa, ze kimika daukaten, eta egin dezakegu. Nik alde horretan, askotan esaten dut, momentu hau, hori aspaldian hasi beharko ginen, esaten, benetan bagara sapiens, ez? Deko goia denbora saltzeko benetan, ingara sapiens edo ez gara nahi azkarrak, ez? Baina ni, bakit oso, dana da oso negatiboa, baina, ni esperantza da. Lortu dezakegu, esan nahi duena, mesua da, lortu dezakegu, baina egin behar dezakegu dano batera, eta benetan pentsatzen zer, eta guk eguneroko tasunean, barneratzen zer egiten dugun. Ez izten, ez que moda izango da, moda, niri berdin zain moda zer esaten duen, baina ni badakit nik ez segun eta ze jaten duden, zeu nahi esaten zuen, ninaz bera baino 10 urte zarrako. Baina niko goratzen dut joaten nintzanean, hartzera botila, eramaten nuen botila, ematen zidaten dirua, gero hori dana. Eta zelan ez zeudenen beste janari arraroak ikusi dituen joan nintzanean Inglaterrara, baina beste laguk hemen jaten genuen betiko fruta eta beti, esan nahi dut hori, ez? Eta handik esan zeukaten gehiago, igual hori Commonwealthetik etortzen zitzaielako, ez? Orduan, gauza guzti horiek, ez,
slow food eta hori guzti oso garrantzitsua da, ez? Nik hor ikusten duten koxka bat, eta bai lotzen da gaina hirien gaiarekin, da aukeratzeko aukera dauka, benetan hautatzia daukanak. Eta hor, Bilbon leno jarri dezun diapositiban bertan, markatuta dago auzo bakoitzak, zenbateko baliabide dauzkan inguruan, eta hori zen lotuta dagoen gaina, bere osasunarekin, inkluso zenbat urteko bizi itxaropena daukan. Ezta? Zuzenean dago lotuta. Orduan, desberdintasun sozial horiek ere, guztiz lotuta daude, sortzen dian desoreka ingurumenarekiko, dauden hauekiko hori, pixka hor pixka sakontzia. Bai, pare bat puntu, honen inguruan oso gai interesgarria da. Nik uste dut hori, pertsona bakoitzaren erantzukizuna dela edozein aldaketarako beharrezko baldintza bat. Bai, hori horrela, zuk esan dizun, baldintza beharrezkoa, baino ez nahikoa. Ez da inoiz nahikoa izango. Zergatik? Beti bezala, behar delako horrelako salto kualitatibo batzuk emateko, ez da behar jendearen 50% aldatzea. Normalean 10, 15, 15-etik gora, evidentzia asko dago, gauza askotan sozialki saltoa emateko aukera hor ematen dela. Dagoenean, masa kritiko oso kontziente bat, eta horrek daukanean aukera eragina aukitzeko. Eragin nahikoa politikariengan, ze politikari batentzako pentsatzea agian nire urrengo hauteskundetan bozken 5% galduko dudala, horrek mugiarazten ditu partidu horretako guztiak, eta tekniko guztiak. Edo merkatuak. Nik Carrefourreko jefeari esaten baldin badiot, inkesta bat egin dut, eta urrengo urtean nik uste produktu hauen eskariak izango dula 5%, 10%aren berakada bat. Horrek direkto eukiko du efektu bat. Orduan, beharrezkoa bai, baino goitik ere etorri behar dira erregulazioak. Ze tabakoarekin bezala, hau ezen izan jendeak bere kabuz edo prezioa igozelako, tabakoaren prezioa igozelako tabakismoa jaitsi zela hemen eta mundu guztian. Bueno, mundu guztian ez, ipar globalean batez ere. Enpresa horiek, monopoli horiek edo, juntziren herri txiroetara tabakoa saltzera. Hori da, merkatu librea. Bueno, tabakoarekin gertatu zen. Kanpainak, sensibilizazioa, zientzia, 50 urtetako evidentzia geneukan, kantzerrari buruz eta jendeak sentsibilitatea zegoela? Bueno, bai, baino ezen nahikoa. Etzan bat ere nahikoa, eta gai hauekin oso antzeko parezido. Sentsibilizazioa, bai, badaukagu, baina nahikoa da, ez da. Zergatik, ez daudelako lerrokatuta goitik berako politika, estrategiak eta benetako araudiak. Zergatik daramagu hau behartuta gaudelako. Ez da sentsibilizatuta gaudelako. Batzuk bai, baina gehienak, ertzainak, multa jarriko digulako, edo hemen protokolo badagoelako, eta leirek esango digulako, ez badin bakazu jarrita, kanpora zoaz. Eta gu gizakiok horrela simplea gara. Orduan, honek izer esan nahi dut, eta azpigutura berdetara noa, soziologikoki, eta ni ekonomilaria naiz, eta baki ze garrantzia dakan incentibo ekonomikoak, hau da, zergak, dirusariak, motivazioak eta eguneroko, aldaketak sortzeko. Baina tabakorekin ikusi genuen, zenbat igo zen 10 urtetan, igual bikoiztu, hirukoiztu eginda, eta hori esan nahikoa izan. Edo radarrak, trafikoan. Sentsibilizazio kanpainak urtero, bildurrakin ezak izer, eta ez genuen ezer gehiago. Radarra jarri, dirua, ordaindu barra, eta derrepende jendeak, eta hori incentibo ekonomikoak gehi araudi zorrotzak, eta kontrola. Eta tamalez ez zaizkigu gustatzen, baina tamalez gu gizakiok, sapiens edo ez dakizer garen, behar ditu horrelakoak. Azanarioa eta makila, eta hori ja politika guztietan. Pasatuta, azpiegitura berdetara, zein da nire iritzia? Bai, sareak,
ekologoek eta biologoek daukate izugarrizko jakintza jadanik metatuta jakiteko hirietan, hiriak eta kanpoarekiko nola egin daitezken loturak landareria edo hegaztiak eta bar horiek, eukitzeko bere nitxo ekologiko babestu bat, bai? Eta nik uste hori hiri guztiek egin beharreko lan badaukatela azpiegitura berde hauekin. Baina niretzat, azpiegitura berde honena da artifizializazioarekin amaitzea. Hasi de klaro, ez zaigu gustatzen hitz egitea, ez da? Beti nahi ditugu etxe berriago batzuk, karretera handiagoak, azkarrago iristeko, abiadura handiko modu bat Donostitik Bilbora joateko, eta bar luze bat. Eta horrek egiten duena da, azpiegitura berdea, berde horri, ez dakit, berdea deitu beharko genioken, edo grisa, benetan. Ez daka zentzurik, nitxo hauek eta horretan, nitxo ekologikoak eta guzti hori bestea bai, da, azken berriro da mezu berdina, nire B aldearen kontraesana. Hori egin behar da, Ibonek esaten duena, egin behar da, noski egin behar dela, eta asko sobeto egin behar dugula gauzak, eta planak eta horruntz jun behar dira, eta azkar gainera, baina ezin dugu hori egin, eta beste eskuarekin, karretera berriak, zirkunbalizazio berriak, fragmentazio berriak, eta bar luze bat. Bai? Orduan, niretzat, azkenean hirietako azpiegitura berdeak, benetan dira lehenengo grisak oztopatu. Araudiekin, ez sentsibilizazioarekin, araudiekin. Araudi horiek nola aldatzen dira? Gizarteak presionatzen. Gizarteak presionatu behar du araudi horiek ez hartzeko eta azpiegitura grisak oztopatzeko. Eta zaharkitu gelditzen diren azpiegitura gris horiek kentzen joateko. Nire amak beti esaten zuen. Ikusten zuenean Gasteizen, Gasteiz berdea da, eta berdea, gauza askotan. Baina beste batzuetan, eraikin zahar bat, edo hemen seguro asko daudela, Donosti inguruan. Batez ere herri nahiko industrializatuak izan diren horietan. Fabrika, oraindik, erdi utzita, orain dela 30 urte, 20 urte, 40 urte. Eta esan du, baina, zergatik dago hori oraindik hor, eta beti egiten du galdera, horri zertako, ez daka inungo balio historikorik, batzuk igual bai, baina askok ez daukate inungo baliorik. Eta hori dira, azpiegitura grisak. Azpiegitura berdearen kontra egiten dituzten, diren, hirien ezaugarriak, zergatik ez ditugu kentzen. Araudi batzuk daudelako, zeinek esaten dute, ezin dela espropiatu, zen horren eskubidea, hori aldatu behar da. Orduan, azpiegitura berde horiek bai, baino besteak ere bai. Azpiegitura grisen berriei oztopoa jartzea, eta daukagunarekin bizitzen jakitea, eta optimizatzea dauzkagun baliabide gris horiek, ze behar ditugu, baliabide grisak behar ditugu, ere bai. Ni ez naiz hippie bat. Zaten duena, tipi batetan lo egin behar dugula egunero. Ni Gasteizen tipi batetan ezin den lorek egin, -10 gradurekin. Bai, behar ditugu, eta trenbideak beharko ditugu, eta errepide batzuk, eta bai. Baino ez, gure eredu ekonomikoak edo metabolismo ekonomiko horrek bultzatzen dituen hainbesteko eta hain handiak diren azpiegitura grisoiek modernitatearen gainera izenean. Denok esaten dugu berdea dela etorkizuna, baina bapatean, hori babesten dugun bitartean, erretorika askorekin gainera, bestaldetik, grisari ematen diogu izugarrizko baliabide ekonomikoak ematen dizkigu. Eta gustatuko leitzateke jakitea, hirietan, baita Donostian, Gasteizen, Iruñan eta bar, ze baliabide, ze aurrekontu dauden inbertsioetarako, azpiegitura berdeetarako eta azpiegitura gris horietarako. Eta zer dan berde eta zer dan grisa hori ere sozialki eratzen dugun kontzeptu bat da ere bai, ez? Baina, bueno. Nik uste lotzen dela balioekin, ez da? Balio kulturalekin eta ikuspegi kulturala gizartearen ikuspegiarekin.
Esan dezunetikan adibide pare bat erakusteko benetan jendea badaukala boterea eta gauzak aldatu ditzakela, orain dela urte bete, azokak irekiak zianak eta zuzeneko salmentarako itxi egin zituzten, debekatu egin zituzten, eta supermerkatuetan bakarrikan zeon egitea janarien eta lehengaien erosketa, eta atzera botazan, behartu zituzten politikariak neurri hori atzera botatzea, mugimendu oso indartsu bat sortu zalako azokak irekitzearen alde. Eta hor ikusi izan politikariek ez zeukatela beste erremide horik, gainera ez zeukaten arrazoirik ere, benetan oso gutxi genekin, baina bagainekin behintzat, etzula kaltea handiagorik egingo supermerkatuetan erostea baino eta lortu zen. Orduan, adibideak badaude, posible da. Posible da, hori, maila txikian zen, eskala txikian, baina erkidego osorako baliozun. Eta azpiegiturekin lotuta eta B aldearekin oraintxe ikerketa bat EHUk egin du, abiadura handiko trenaren onura eta kostuena, ingurumeneko kaltea eta ze onura ere bai. Orain arte, garraio bide jasangarri iraunkorrago zat jotzen da autoa, norberarena baino, zalantzari gabe, hori bai ados, baina egiten ari diren bitartean sortzen duen kaltea kontuan hartu ezkero zer gertatzen den. Eta hori ikerketa horren emaitzak, plazaratu dituzte, guain dela hilabete edo, ez? B alde hori ze azkar baztertzen dugun eta nola ez da azaleratzen. Hori mailan gainean jarri ezkero, energia nuklearrarekin gertatzen den bezala, kalkulua bezala batera aterako lirateke. Askotan ez da kontutan hartzen, ni bakarrik nahik esan duenarekin batera, komentatu gertatzen zaiguna da, adibidez, hirietan eta herrietan, ez? Landazabalak ez daukala baliorik askotan udalentzentzako. Dirua da, elemu industrialak, etxe bizitzak egitea, eta saiatu behar duguna da, eta horregaitik, izango da hona, ez da izango, baina ekosistemen zerbitzuekin, dago ia lortzen den, modu batean, eremu horiek balio bat izatea, osea, ez balioa izatea, ez askotan esaten dute, ez dut behar duzu basoa, ez da, udaletzeak, horregaitik neurri baten ez dute igual botatzen, eta aldatzen badute eremu berde batera, imagina, berde bat edo berdin zait, deskalifikazioa, nik gogoratzen dute, nik getxon egonan ranteldeetan, eta esaten genuen, eta zergatik ezin da deskalifikatu orain. Ez erosi zutenak, parkatu, nik enpresa banku baten, eroste baduta ez ditzen da horiek zer zeo akzioak, balioa jaisten bada, me fastidio, bai? Enpresa batek edo berdin da, banko batek erosi baditu lurzoru horiek, eta igual ikusi urbanizagarria dira, baina orain ez dira, nik zergatik ordaindu behar diot. Udaletxeak ordaindu behar dio. Dela gitzu ikusi hor Durangon dago daukaten arazoa, ez? Bapatean, ez, guk pentsatzen genuen Eusko Jaurlaritzak parkatu. Pertsonek eskatu dute hori. Zuek egin duzute hori. Baina horrek balio badeko eta kontutan hartuta estatu batuetan osasun sailak dirua ordaintzen du parkeak egiteko, gaude horretan ez, baina parke eta eremu berdeak egiteko. Zergatik konturatu direlako jendea horrela ez dagolako hain daixorik. Orduan, aldatu behar dugu danean, eta horregatik, ninago hori azpiegitura berdeak eta plangintzarekin, baina eske, da modu haia neurri baten hasten garan gauzak naturalizatuagoak eta askotan horren gaur egun erabiltzen dana, naturan oinarritutako irtenbideak, hor ere, hori da, saiatu, oindala gitzi ikusi, Leioan. Leioanan herrika ondoan dago horre araztegia eta dago horrela eremu bat, dara azkenengo lekua gelditzen dana Padura, Ibaizabalontzoan. Eta dago, ez dago oso ondo, baina dago. Eta, ez dago oso ondo, baina hor dago. Eta oindala gitzi, daletxeak dago hor plan bat egiten, plan bat, egin dute paisaia plana, eta joan ginen etxerekin hitz egitera, beste gauza bat egiten, natur gaitik eta esaten digute, orain, justo bihar egingo dugu hitzarmen bat urarekin, ur patzuergoarekin eta gu, egiteko zelan deitzen zuten, josketan gero da, eremu bat, euriaren ura hor gordetzeko, ezkezak nola ditzen diran, ez da gazteleraz, dira eremu batzuk hori, dala, zulo handi bat, lurrazpian, euria egiten duenean, ura hor gordetzeko, eta nik esaten dien, mesedez,
naturan oinarritutako irtenbideak. Padura bat zer da? Zetarako behar dozu euki eremu bat utzik lurrazpian, bizitza auki dezakela, eta gainera esaten zuten gainera egingo dugu etxetxo bat polita gelditzeko, digo. Ulertzen dozu, orduan esaten zu. Zenbat diru, askotan, klaro, motorra, ekonomia motorra ere da, errepide horiek egitea, zulo horiek egitea, eta esaten du, aldatu txipa. Eta pentsatu naturan oinarritutakoak ere egin ditzazkegu, merkeagoak dira, eta beste aukera batzuk eta beste lan mota batzuk sortzen ditugu, ez? Eta hori da, kostatzen dana, baina arazo oso larria da. Eta malkoak dira, ez? Gainera egokitzen dira, beharretara, ezin dugu aurrikusi, hemendikan 1 urte barru nolakoa izango dan, eta beti berez, natura egongo da. Aldaketa klimatikoarekin gaudela, orain zer ingo dute, hiriak izango dira. Beti emango digu onura, bestia sarkituta geldituko da, eta ez dakigu gero ze arazo ekarriko dizkigun, etengabe gertatu zaigu, ez da? Bai. Bai, ezakite, noiz nahizun pasa jendeak, 3 minututan, refleksio puntu bat, zuek eskerretik eta eskubitik balio hitza erabili duzu, ez? Eta ni ekonomiliaria naiz eta balio hitza entzuten dudan bakoitzean, esan dut, ze baliotaz ari gara hitz egiten, ez? Ze balio hitza, hemen, ezakit filosofiatik norbait dagoen, irakurtzen du filosofia, etika, eta, klaro, balio hitza, ingelesez value, ez dago besterik. Euskaraz dago balorea eta balioa. Erderaz balor, bakarrik ere bai, ez? Eta euskaraz oso ondo dago, ze balioa ere izan daiteke, balio ekonomiko bat, baina gero ere balore, ezakit, etikoak izan ditzazkegu. Eta hor derbente, balioa, balorea. Zertaz ari gara hitz egiten? Kontuz, bai? Eta ingurumen arloan etika fundamentala da. Baina ez ingurumen arloan. Bizitzako edozein gauzetan, etika izan behar da ardatz zentral bat. Ez dakin ondik, bai, etika hitz egin behar dugu. Igual dauka arazo etiko bat euki dezakeon. Hori, edo bioetikan, orain, AstraZeneca bai ez, bigarrena ez, bioetika badago talde bat esaten duena. Guazen honetaz hitz egitea. Eta ingurumena zergatik ez. Zergatik ez dago etika berde, bioetika bezala edo inguruetika talde aditu bat. Zergatik. Ostras, oso galdera simplea da. Zergatik. Dakigunean, ingurumenak egiten digula onura edo kalte, eta erabaki asko oso zailak direla. Non inbertitu, nor dauka aukera ekosistema zerbitzu batzuen onura jasotzeko eta norkez, zuk esan dezulen, ez? Eske depende hiria nola antolatzen dugun, eta zure maparen arabera, baina hori ikusten dugu leku guztietan, hemen eta Taiwanen, hiria berdetu ezakegu, baina jende guztiak ez dauka aukera berdina balio berde horiek erabili ahal izateko. Migratzaileak, emakumeak, umeak, zaharrak, dena gara ezberdin. Deno dauzkagu aukera ezberdinak berdetasun hori horretaz jabetu, kontziente izan eta erabiltzeko. Eta, klaro, orduan etika eta onura guzti hauen distribuzioa ez da automatikoa. Nik zerbaitan inbertitzen dut, eta inbertsio hori ez dihoa jende guztiarentzat bapatean magikoki. Ez. Batzuk beti irabazi, balio hori gehiago zurgatzen dute beste batzuk baino. Eta hor etika dago. Eta ekonomia, eta ni ekonomiaren izen ezkero, ekonomia ez da merkatua. Merkatua da sistema bat oso eraginkorra izan daitekena gauza batzuentarako, baino ekonomista klasikoek, Adam Smith, eta hauek, eta askotan hitz egiten, askotan, gehiagotan hitz egin beharko genuke, beraien balio etikoetaz, ze etika eta filosofia erabiltzen zuten eta txertatzen zuten ekonomia ereduetan. Eta beraiek oso ondo jabetzen ziren merkatuek edo beste politika ekonomiko batzu beraien garaian, 18-19 mendean, zelako eraginak izan zitzazketen jende ezberdinetan, eta beraiek ziren ekonomistas morales. Eta horrela da, ekonomia moral.
Eta gaur egun, ekonomiaz hitz egiten dugunean, edo ekonomiaz irakurtzen dugunean, edo titular bat daukagunean, edo teleberriak esaten dugunean zerbait, ekonomiaz, da, edo barne produktu gordina, hazkuntza edo beraka da, edo enplegua gora bera, edo akzio batzuen prezioa gora bera. Jazta, hori da ekonomia. Uste dut, jendeak eduki beharko lukela ekonomiaren ikuspegi askoz ere zabalagoa. Eta hor daukagu arazo handi bat. Ze ekonomia eta etika ez dira bi gauza ezberdin. Elkartu beharreko zerbait da. Eta ingurumena eta etika, eta ingurumena eta ekonomia, eta ingurumena eta osasuna. Gauza guzti hauek elkarrekin lotuta daude. Eta bukatzeko, balioa hitz egiten dugunean, nik 3 balio mota desberdinduko nituzke. Baloretaz aparte, balore etikoetaz aparte, baina balioa hitza erabiltzen badugu ere, bat esango nuke, zerbitzuko sistemikoena, direla balore instrumentalak. Zertarako balio dit neri padura hori mantentzea? Balio dit pilo bat. Balio dit klimaldaketaren inpaktuak jeisteko ura modu egonkor batetan erabiliala izateko. Dira balio instrumentalak. Instrumentu bat bez, padura hori niretzat instrumentu bada, nire ongizaterako. Gero badaude balio intrinsekoak, naturaren balio intrinsekoa. Nik ez dudala zergatik pentsatu behar natura zertarako balio didan. Zergatik jarri behar dut gizakia gauza guztien erdigunean. Zergatik. Eta berriro etika, zergatik. Filosofoek esaten dute, naturak ere, eta espezie ezberdinek ere, gu bezala, daukatela balio intrinseko bat. Guk jartzen diogu balio intrinsekoa, balio hitza nonbaitetik etorri behar da, gure garunetik, bai? Baina esan dezakegu, niretzat instrumenturik izan gabe, errespetatu behar dut, horiek badaukatela beraien balioa. Eta normalean hori da beste elefante handi bat, horretaz ez dugu hitz egiten. Eta dago 3. bat, eta nik horretaz asko lan egiten dut. Dela, esaten du, harreman balioak. Zer dira harreman balioak? Bueno, ez da erdibideko gauza bat, ez da intrinsekoa da instrumentala, ez da erdian jartzen dudan gauza berri bat. Baina bada, bietatik ezberdintzen duen zerbait. Eta da, Gernikako arbola, zuaitz bada, ez? Izan zen, dauka, ezan bagarren belaunaldia da, ze importantea den, ez? Urgul, ze importantea, ez da bakarri mendi bat, edo baso bat, edo... Badauka zerbait, ez dela instrumentala nire ongizaterako. Dauka, nerekiko, edo gizarte batekiko, donostiarrekiko dauka harreman bat. Eta harremana izan daiteke kulturala, identitarioa, hizkuntzarekiko. Nik nire lehenengo neska lagunari musua eman nion leku hori. Instrumentala da? Ez. Intrinsekoa da? Ez. Baina badira hainbat balio hor direla harremanezkoak. Leku batekiko daukan harremana eta denok dauzkagu. Leku bat edo gauza bat, normalean lekua hitz egiten dugu. Eta hori dator gure bizipenetaz, eta horiek beharrezkoak dira. Hori gabe ez ginake gu izango. Ez ginake gu izango. Gizarteak ez luke zentzurik. Orduan, eta zerbitzu ekosistemikoek ez daukate hori. Batzutan hitz egiten dugu zerbitzu kulturaletaz, baino hau ara dago doan ideia bat da. Eta ere ez da intrinsekoa. Orduan, naturari buruz, edo planak egiten ditugunean, estrategiak egiten ditugunean, pentsatu behar dugu, eta esaten digutan, eta honek zer balio dauka? Honek zertako balio du? Zertako balio duen? Torri hona, goazen hitz egitea balioetaz. Eta goazen mailaren gainean jartzea, dauden, edo egon daitezkeen balio guzti hauek. Eta horretako jendeari galdetu behar zaio, noski. Ez dago tekniko jakintxu bat esan dezakenak, urgulen balioak dira, hau eta hau. Ekonomikoa, ez dakiz zer, hauek dira. Ez, hori ezin da horrela egin. Hau izan behar da, halako galderei erantzuteko beti behar dira prozesu parte hartzaile benetakoak. Jendeari galdetu behar zaio. Ez bakarri galdetu. Jendearekin hartu emanak egon behar dira, benetan hiri baten espazioek ze balio duten jakiteko. Edo azpiegitura grisek ze balio negatiboa dauzkaten ere jakiteko. Eta denok ez gatoz bat etorriko.
Hori seguro. Eztabaida egongo dela, seguro. Baina gizarte honetan normalean eztabaidak ez ditugu nahi. Zergatik? Eztabaidak ondo egiten ez baldin badira, konfliktoetara eramaten gaituztelako. Eta konflikto hitza gorroto dugu. Gorroto dugu. Normalean. Konfliktoa, ez, konfliktorik ez. Nola konfliktorik ez? Gizartea dago konfliktos josia. Hori da gizarte baten definizioa. Hartu emana, eta konfliktoa da gure hitz, asmatu dugun hitz bat. Baina konfliktoa beti daude. Ekologo batek esango luke, sua da elementu natural bat. Eta, sua txarra da. Ez, aizue, sua egon behar da, naturan. Eta suak berak sortzen du naturarentzako onura asko ere, bai. Gauza da, sua, ez baldin badugu suari bere papera egiten uzten, bapatea, eta babesten baldin badugu, kriston biomasa sortzen baldin badugu, babesten baldin badugu, sua datorren egunean, izugarrizko kalteak izango ditugu, ekologikoak, ekonomikoak, sozialak. Bai, orduan, sua txarra da, ez. Konfliktoak txarra dira, ez, depende. Depende nola hartzen ditugun konfliktoa. Nola jendiek galdetu behar zaion, Bueno, ni bakarrik baina gauza bat. Ibonen nahi du erantzun uste dut. Gauza bat, bakarrik esate da, berak esaten du, daude modu desberdinak ekosistemen zerbitzuak balio, baina gu ez gaude balio ekonomikoan, bakarrik bota dut hori lehen guk alda egin fisikoa, guk ez dugu egiten ekonomikoa, baina guk berak esaten duena guk jendeari galdetzen diogu. Hau da, guk egiten normalean egiten dugu biofisikoa, dozula egin ekologiako balioekin eta, baina gero ere egiten ditugu inkesta, berak esaten duen bezala. Gauza bateri, eremu bateri oso garrantzitsua da, eta guk ikusi dugu. Osea, jendea, segun eta identifikatzen bada leku horri pizu gehiago ematen dio, eta hori oso garrantzitsua da. Eta guk egiten ditugunean balorazioak eta egiten ditugu jendeari ere galdetzen, ze oso garrantzitsua da. Alde batetik hori, hori. Bai, eta hori komentatu duenean orain, ez, badakidakila, baina, esaten da, kalte ekologikoa, baina ze kalte ekologikoa, ez da kalte ekologikoa. Ze kalte, natura barneratuta deko zua. Osea, askotan, ikusten ditugunean gauza zute bat dago, Tafaian gertatu zanean, eta dana gogoratze du galdetu ziatela, eta zer den zen du? Ni ez nago kezkatuta, Mediterraneo da, ohituta dago. Eta handi 2 urtetara galdetu zieten berriro, eta bai, dana berreskuratu da. Pues zergaitik ez? Ez que naturarentzako arazoa kalteak ikusten ditugu gure ikuspuntutik. Hau da, nire etxea, nire hau, nire estea. Baina naturarentzako barneratuta dauzkat, hemen olatuak apurtzen dutenean dana, area doa leku batetik bestera. Eta zer? Hori da ekosistemen dinamika. Arazoa da guk ikusten dugula gure ikuspuntutik, ez? Dana doa gure ikuspuntutik, ez lehen ikusi dut, ez? Tona hektarea. Hori da, nekazaritzatik etorri da. Naturari uste dozu importatzen zaiola erredera. Bai, espeziak alde egingo dute, individuak hilgo dira, bai, hil dira. Baina kaltea guk ikusten dugu. Nik horrela ikusten dute, kaltea guk ikusten dugu. Naturak ez, natura resilientzia deko. Aldaketei moldatuta dago. Ze gertatzen da? Aldaketa horiek batzutan gertatzen direla 1000 urtetik behin, eta beste batzutan gertatzen dira 10 urtetik behin. Egunero, padura, marea gora, marea bera, hori zer da? Hori da, zerbait naturala. Itxasoarentzako eta padurarentzat, bai. Bai, kontua da guk sartu deula guain faktore disruptibo ikaragarria, gure industrializazioarekin eta azkunde etengabeko honekin, ez da? Orduan, hor da okoxka. Baina esan dut hori instrumenta, guk bai da instrumentala nahi badozue, baina guk ez dugu begiratzen balioa, dirua edo hau, ez. Da, ikusten duzu zer egiten duen, baina horren barruan ere egiten ditugu inkestak. Berak nahi esan duen bezala, oso garrantzitsua da jendea identifikatzea, ezagutzea lekua, gero nahi badugu benetan errespetatzea eta ulertzea. Askotan hori gertatzen zaigu, ez? Hori, galdetu ingo diogu. Bai, parkatu. Galdetu ingo dizuegu, ia zer daukazuen esateko edo galdetzeko, altxaskoa mikrofonoa hartu dezazuen, jarri da eta hor YouTuberena, etxeti daudenak ia baita zerbait komentatu duten, eta hortxe mikrofonoa. Vale, me lo sujetas. Yo voy a hacerlo en castellano. Vale, tengo el retorno dentro de las orejas. Una pregunta
para Unai, porque eres economista, y un comentario. La pregunta me ha parecido muy interesante lo que has dicho sobre el consumismo, es decir, que hay que ir más allá de proteger la naturaleza, hay que cuestionarse, y me gustaría preguntarte, pero ese consumismo, ¿de dónde viene? ¿Por qué consumimos tanto? Yo tengo la intuición de que la respuesta a esta pregunta es la misma respuesta a la pregunta de por qué Keynes se equivocó hace 90 años cuando dijo que en 2030 trabajaríamos 15 horas semanales. En otros términos, si somos 10 veces más productivos que hace 100 años, ¿por qué demonios no trabajamos 10 veces menos? Tengo la intuición de que la respuesta a esas preguntas es un poco la misma y me gustaría tener tu opinión sobre esto. Si tiene que ver con el sistema económico, o sea, monetario, la producción de la moneda y esas cosas. Y el otro comentario era decir que tenemos también una batalla, aunque no me gusta emplear terminología bélica para esas cosas, pero de la retórica, sobre el campo de la retórica, porque todo lo que es verde, sostenible, ecológico, es como por encima de lo normal. Está lo normal y está lo verde sostenible. Y creo que deberíamos invertir las cosas, es decir, para decirlo simplemente, en lugar de ir al supermercado y comprar o tomates normales y tomates ecológicos, tener tomates normales y tomates con pesticidas. Es decir, invertir las cosas y cambiar la lógica. Eskerrik asko. Euskaraz erantzen modut, bai. Bai, zure... bueno, batuko ditugu edo banan-banan egingo ditugu. Bai, bueno, oso motz, bigarren puntua oso interesgarria, bai, semantikaren poterea. Semantikak dauka izugarrizko poterea. Sortzen ditugu bizioak, zer da ona, zer da txarra, zer da aurrera bidea edo progresoa eta zer ez den, bai. Eta hori, eta soziologoek, eta ingurumen soziologoek horretaz asko lan egiten dute. Eta badago orain mugimendu berri bat hori ikusteko etorkizuneko agertokiak zeintzuk izango diren, ez? Eta normalean, klaro, distopietara joaten gara oso azkar. Klaro, ikusti da, zein dan trajektoria, hor mapetan ikusten dugu, eta beste 20 urtetan, eta klaro, galdera da, eta inciso bat, baina orduan ez ditugu hiriak behar, noski behar ditugula hiriak. Osea, inertzia oso potentea da, eta hirien abiadura hau segurazki ez da motelduko, eta orduan hirietan gauzak asko hobeto egin behar ditugu. Baina, semantika, jendearen pertzepzioak eta hitzak, eta hain garrantzitsuak diren, adiez, hemen eta leku askotan, eta nik uste sistema ekonomikoari gaur egungo sistema ekonomiko imperanteak, hau da, merkatuaren potereak daukan, eta merkatu ez da gauza septiko bat, hau ez da eskaria eta eskaintza bakarrik. Merkatuak ere diseinatu egiten dira, bultzatu egiten dira, merkatu batzuk bai, beste batzuk ez, eta hor gizakia dago, gizakiaren eskua dago, eta ez da invisiblea, Adam Smithek esaten bezala. Nik uste hor, badagoela, jatorrian, batez ere, 80. hamarkadaretik aurrera, eta ez da koinzidentzia Reagan-Thatcher binomioa momentu horretan, ekonomiaren semantika eta ekonomiak zeuzkan kontzeptu batzuen berrinterpretazio bat, agertu zela, eta nik uste potere ekonomiko handienei onura handia egiten ziotela desregulazio bortitz bat, osea, gauza publikoetatik edo komunaletatik pribatura pasatzeko aukera, hor agertu zen, eta nik uste dut gizarteak jarraitu duela pentsatzen, edo irentsi du amua, denok irentsi dugu modu batera o bestera amua, eta amu hori da aurrera bidearen kontzeptua. Zer da progresoa? Ez dugu progresoaren hitza, ez dugu kuestionatzen. Ez dugu eztabaidatzen, herri batentzako zer da progresoa, hiri batentzako zer da progresoa, familia batentzako zer da progresoa. Daukagu hori klaseak daude, eta klase ertainaren espektatiba beti da mantentza eta pixka gorago jutea ekonomikoki. Aukera ekonomikoa handiagoak izatea, kontsumaldetik, eta egia da, Bigarren Gerra Mundialetik, 80. hamarkadara arte, progreso hitz hori nahiko ondo zegoen
Claro, berreraiki behar zelako ekonomia bat. Osea, Europako ekonomia guztiz suntsituta zegoen, eta berriro sortu behar ziren osasun zerbitzuak, hezkuntza, industria, dena. Hor sortu zen adibidez barne produktu gordinaren adierazlea. Momentu historiko horretan sortu zen. Horretarako ekonomien norabidea, pixkat zein izan beharko litzateken, eta hazkuntza ekonomikoa zein izan behar zen neurtzeko. Eta batean, barne produktu gordina magikoki bihurtu zaigu progresoaren, barne produktu gordinaren hazkuntza bihurtu zaigu guztioi, progresoaren sinonimo bat. Barkatu, ekonomilari premio Nobelak daude esanez, mesedez, barne produktu gordina bakarri dela adierazle bat eta nahiko inkompetentea da progresoa neurtzeko. Inkompetente. Bai? Eta baude askoz ere indikadore hobeagoak. Bere funtzioa daukala, jakiteko ekonomiaren metabolismoa zen den? Bai. Baino mesedez, ez dezagun nahaztu, halako semantika, barne produktu gordina adibez, progresoarekin. Eta nik uste dut, gizarteak, 80. hamarkadan botazioten amu hori unibertsitatetatik, akademiatik, intelektualidade berri batetik, eta irentxe genuela. Eta zuk esan duzun bezala, semantika, tomate transgenikoak edo oiek edo ekologikoak, zein da normala eta zein ez, nik uste progresoaren hitzarekin berdin egin behar dugula, beste maila batetara, eta eztabaida hori ekarri. Zer da progresoa? Beste galdera badago eta askar bukatzen jun berdeu, 8:30 bukatzen dalako, hemen beste badago, ez dakit nola ingo den, eta beste bat, ez dakit nola ingo den. Tabernan. Azkar esango dugu, ez? Bai, bira, nik nahi nuen komentario txiki bat egin lehenengo digoneri, ez? Horra gertu duzu liburua kolapso, hasierakoa, ez? Eta, bueno, pixkat igual ekartzen ere bai, Estatu Espainoleko testu ingurura, hor daude Carlos Taibo eta bestelako filosofoak diran edo hori teorizatzen. Eta duela gutxi atera da espainolez, Pablo Serviñeren liburu bat kolapsologiari buruz hitz egiten duena, ez? Osea, ja ez dugu nahi etortzea eta itxaropena dukagu, ez? Hau etorriko da eta garrantzitsuena da nola ari garen prestatzen, hori gertatzen denerako ze eszenario imaginatzen ditugun gure inguruan eta nola garatzen ditugun horiek, ez da? Eta ez bada etortzen agian suerte asko baldin badukagu, bueno, daukagu komunitate resiliente bat, pues ez da aurre egingo diona, etorriko diren beste arazo klimatiko eta sozialeri, ez da? Eta, bueno, gero baita ere komentatzea, enpatu dela, herritarren garrantzia, ekologiaan, ez, eta nola kontuan hartzen den, hombre, guk ja ez ditugu nahi inkestak, ez? Osea, galdetzen zaigunean, zer da galdera bat, ez? Neri, osea, guk nahi dugu parte hartu, guk nahi dugu erabakien parte izan, gure mundua diseinatu, bizigaren hirietan, guneak topatu, nik Ulia kolore baratzatan parte hartzen dara, eta Uliako mintegien parkean daukagun auzo lorategi komunitario bat, 7 urte daramago proiektu horrekin. Eta udaletxera guten geran bakoitzean, izugarrizko justifikazioa egin behar dugu egiten ari garen lanaren inguruan. Ez dakit nola esan, ze frustrazio ere egiten dugun, modu bolondresean aurrera ateratzen ari garen, ingurumenaren aldeko biodibertsitatea ez bakarrik babesteko. Ez hori denak, ze kalado gutxi daukan gure politikoen kultura gaitasunean, ez? Eta orduan hori da, alde batetik oso frustrantea. Eta beste alde batetik pozgarria ikustea nola urte guzti hauetan, eta batez ere azken urte honetan, parte hartzera, baratzera, parkera, gozatzera etortzen den jendea izugarria hasi da, ez? Dago behar bat, da hori ikusten dugu guk, ez? Eta, bueno, baita ere ikusten dugu hor, aukera asko, ez? Etorkizunean, horrelako proiektuak egoteko auzo eta hiri guztietan. Eta bukatzeko komentatzea, aberraz zuzeiten, ez unaiek esan duen gauza baten inguruan, pixkatan ezuk ere komentatu ez dut, Donostia egiten ari da lehen biziko aldiz bere osasun plana. Eta hor, agerian gelditzen ari dena, da ekialdeko auzoetan dauden desabantaila guztiak, ez? Eta desorekak, eta ez zaio horri erantzuten, ez? Eta, gogoratu naiz esan nahi nuena, ez? Pedagogia, ez aipatu, ez? Gaurko, gauza asko ezin gintzirelako esan, ez? Guk ikusten dugu
aurrekin egin behar den lana, gure gizartea mugitu arazi behar baldin badugu, osea, pedagogia aurrekin hasi, baina helduetaraino egin behar den lana da, hau pedagogia da, ez da? Eskolak erabat eremu grisak dira. Eremu grisitan ezin da egin, eremu berde baten pedagogia. Hori, osea, muga horiek aldatu behar dira. Gure parkera etortzen den jendea, zer da hau, ensalada, ez hori letxuga bat da, ez? Eta, orduan, benetan oso adierazgarria da, ez? Orduan nik uste, aldaketa horiek emateko behar ditugula politika ausartak, herritarrak entzun egin nahi dituzten horiek, eta benetan lan bat egiten danean maila sozialean hori, osea, ja ez baloratu, ez balioan jarri, ez baizik eta entzunta aurre egin horri, ez? Pixkat hori komentatzea da eskerrik asko. Askotan egiten ustearekin konformatzen geha, ze badakigu nola egin. Eta jarri dezun adibidea baratzagarena zoragarria. Zorionak egiten dezuen lanaren gatik. Bai. Askotan goitik egiten duena gelditu, paspada. Trabak jarri, ez? Eta horrela da. Adibideak asko daude. Auzolanekin eta horrela. Hemen mesedez... Ez daki nahi zenun biletako batek zerbait esatia ondo ekarriak. Bai, galdera, bai, Ibanerentzako, ulertu dut plangintzan bilizarela lurralde antolaketan, eta aipatu duzu azpiegitura berdea, orain lurralde antolamendu araudian sartu berri den kontzeptua da. Eta aipatu duzu konexioaren importantzia, ez? Ez da bakarrekan espazio berdea, baizik eta elkarrekin konektatuta egon behar dutela. Ulertzen dudanez, azpiegitura kontzeptu hori eremu urbanoetara mugatzen da, EAE mailan. Dena den, konfigurazioa, batez ere Gipuzkoa eta Bizkaiako konfigurazioa ikusita, batez ere oso eremu urbanoak direlako, eta bestetikan, EAE mailan korridore ekologikoen sare bat dago. Ez dakitze puntutaraino funtzionala den, ez dakitze ikerketa dagoen horren inguruan, benetan funtzionatzen ote duen. Eta galdetuko nahiko nuke, loturarik edo nola uztartzen diren azpiegitura berde hori, eta gero korridore ekologikoien sare hori. Ba aldago hor nunbait zerbait? A ber, lurralde antolamendu eltezpideak egiten dutena, esan dutena da, azpiegitura berdeak, nik jarri dut adibideak hiriena, ze hirietan egin behar dira. Esan behar dira zeintzuk diren. Lurralde antezpideak egin dutena izan da hartu dut, eta zeintzuk dira momentu honetan EAen, badira. Naturguneak, antzeko eremu batzuk, korridore ekologikoak, eta horiek da dago sartuta azpiegitura berdean, bai? Baina arazoa zein da. Ez dutena esaten da azpiegitura berde horietan, ze asko sartu aldira hor, azkenean azpiegitura berdea ikusi dozuten definizio horrekin da biodibertsitatea, eta nengoen esan behar du biodibertsitatea, ze espaldian hitz horietatera biodibertsitatea, bai? Eta ekosistemen zerbitzuak. Baina izan behar dira multifuntzionalek. Ez du esan nahi, egiten dutenak orain adibidez, ongara proiektu baten hor zintzere, hor aldundian, eta forestalizak, eta ez, karbono finkatzen dugu ez parkatu ez. Hori ez da azpiegitura. Azpiegitura dira biodibertsitatearentzako habitata, ez hartzen da erregulatzaile barruan, zerbitzu barruan, baina ere egin behar dituzte gauza gehiago, bai? Multifuntzionalak. Zaiatu behar dugu onur gehienak ematea edo funtzionatzea, azkenean da funtzionatzea ondo, ez? Orduan, artezpideak egin dute hori, eta orain urrengo pausua da eskualdeak, eta azkena ez dakizen bat urte daukate, orain Espainiak ere egin du estrategia, daukate hiriak ere egin behar dute, eta azkenean dana egon behar da lotuta, baina hirietan orain, lehenengo, azpiegitura berdeen parte hau, osasunarekin ere lotuta dagona, dotetan edo sartuta dago, 2019an ustailan onartu zen. Lehenengo plan partziala sartzen ari dana, da Bilbokoa. Baina gero udaletxe guztiak egin behar dute. Arazoa zein da. Hau hartu dezakegu hori, jarri dute eta jarri dute natura, korridor, ez, esan dizuedana. Azkenean, azpiegitura berdea da modu bat nebadozute legearekin sartzea eta ia demontre baten ezakit. Ez da babestu, baina garrantzia ematen diogun, baina ez dute esaten. Hor zer egin daiteken. Hau da, landaketa bat izan daiteke.
Baina igual esan behar duguna da, bai, azpiegitura berdeak dira, baina izan behar dira eremu, bertoko eremuak, eta sustatu behar dugu bertoko eremuak, eta eremu, narriatutako eremuak behar bada, naturalizatu behar ditugu, eta benetan egin paisaia iraunkorra. Azkenean ez da nik esaten duten mendik doa, parkatu, dana dago lotuta. Eta artezpideetan, hitz egiten badozu egin dutenekin, esaten dizute, eske guretzako, nik hori jarri dizuet Renatur horretan dela, hiri inguruko eremuak, ez? Eurentzako eaen, hiriak kenduta, eta herriak, dana da hori, bai? Eta eurak erabili dute hori, eremu babestuak eta, baina gure ikuspuntutik ez da hori. Eta ez bakarrik txarrena da, Bilbon orain daudela, Bilbon egin dute, ez? Bueno, Bilbo metropolitanean egin dute, ez? Baina ez dira, baina bakarrik da, leku babestu bat idiri, edo, ia da pausu bat, baina sartu behar duguna buruan da, dana dala garrantzitsua. Eta lehen esan dizue dana, edo zer gauza egiten dudanean, eta unaik esan duen bezala, fijatzen gara, balio gordinean, ez pentsatu behar dugu nik landaketa bat jartzen bat duen dagoela eztabaida guztia eukaliptaliekin, eta landaketa hori egiten dudanean, batzutan esaten dute, txanda dela 45 urte, parkatu, ez da 45 urte, 45 urte, 3 aldiz mozten dute. Hori zugarrizko azaldura sartzen duzu eremu horretan, ez diozu izten denboraz, hemengo basoa beste modu batera eta beste baldintza batzuetan egon dira. Ez? Orduan, hori azpiegitura berdea da? Ez. Bai, eta kontutan hartu behar dugu paisaian zer egin behar dugun, zin ustez ideia azkenean da paisaia iraunkorra behar dugu. Gero, momentu honetan, nik esan dizuet, hori da dekoguna, hori da Europatik datorrena, hori da nahi badozute, beti bezala, punk, erabili dezakeguna elementu bat. Baina, ia azken batean, noizbait, barneratzen dugun, dana dala garrantzitsua. Eta beti, edo zer gauza, eta nahi esan duen bezala, ez dugun saiatu behar duguna ez, hiriak ez zabaltzea gehiago. Renatur proiektu horretan, Europako herrialde desberdina dagoz, eta euren arazoa da, lauak direnez, zabaltzen dira. Eta ez dakit ez egin, zelan gelditu, bai? Hemen beste arazo bat daukago baina, bai. Bueno, parkatu, ez dakit erantzun dizudan bestela. Bai, gauzatxo, hemen arku atlantikoan daukagun, natura, eta ekonomia da sozialki sortu dugun kontzeptu bat, badauka bere definizioa eta teknikoa, baina natura ere bai, zer da natura, niretzat zer da natura eta zuretzat zer dan, eta, ja jarri naiteke Patagoniako norbaitentzako zer da natura, hau ere, natura da kontzeptu, guk sortutako kontzeptu bat, eta da, deitzen dioguna muga kontzeptu bat. Muga esan nahi du, muga egiten duela eta hor batzen garela, kontzeptu horretan elkar ulertzeko, bai? Baina gogoratu dezagun semantika naturaren eta zer da berdea, zer da natura, zer da azpiegitura, zer da gauza hauek eztabaidatu behar dira eta parte hartzearekin, eta ados nago atzean dagoen emakumeak esan duenarekin, benetako parte hartzearekin, ez? Eta baino bai, sinisten dut goiti berako eta beti gorako elkarlotura hori beharrezkoa dela. Bakarrik beti gora, hau koordinatu behar da, eta koordinatzeko lan instrumentuak behar dira. Eta instrumentuak normalean goian daude, goian diseinatzen dira ere bai. Baina gauza bat, eta niri horregatik gaur ekarri dutona, zeharkako eraginak zeintzuk diren, bai? Zeharkakoak ez ditugunak ikusten. Eta esan dut, mundu globalizatu honetan, zeharkako eraginak, biodibertsitatearen gaineko zeharkako eraginak, gero horrek COVID-a ekarri digunare bai, eta bar, ez nahi sortan sartuko, oso importantea direla. Klima aldaketarekin ere bai, eta klima aldaketa ez dut hitz egin, eta klima aldaketa zentru batetan lan egiten dudan, ez, gauza, kontzeptu, ideia berdin hau erabili nahiko nuke. Eta gaur bertan, adibide bat karri dizuet, baina ez digu denbora ematen diapositiboa jartzeko, nahi nuen ikusi, Europako ze hiritan, ze Txinan bai egiten ari dira alako ikerketa pilo bat, txinoek. Eta dena Txinatik ekartzen dugu, txinoak ari dira jadanik, zientzilariak, hango zientzilariak ikusten, zein dan beraien aztarna ekologiko zeharkakoa. Bai? Osea, beraiek oso ondo ulertzen dute. Eta nahi nuen ikusi klima aldaketarekin zeharkako emisioak sortzen ditugun Europan. Eta adibide bat ekarri nahi nizuen. Eta adibidea Suiza da. Nik aurkitu ditudan daturik oberenak Suizako ikertzaile batzuk, orain dela urte pare bat,
urte gutxi argitaratutako ikerketa baten ildotik. Eta ikusten zuten, nola, eta gainera nahi nuen ikusi, landa inguruko zeharkako emisioak, landa inguruan bizi direnen zeharkako emisioak, zuzeneko emisioak, eta zuzeneko emisioak dira, gasolina jartzen digu kotxeari, erregai fosilak erabiltzen ditugu zuzenean, eta horrek emisio batzuk oso jakinak eta oso ondo kalkulatu daitezkenak dira, edo guk etxean elektrizitatea pizten dugu, hori dependen ondik datorren, horrek badauka ere karga, CO2 karga bat, ez? Eta hori zuzeneko emisioak dira, ez? Guk egiten sortzen ditugunak. Ez diote industriak eta ez gu kontsumitzaileok, guk kontsumitzaileo bizilagunok, hiri batetan bizilagunok. Eta Suizako estadistikek diote, gauza batzuk diote, baina niretzat interesgarriena zen, azkeneko ikerketa urtea 2018 uste dela, gaur egun, bai? Ez dira gauzak aldatu 2018tik ona bakarri pandemiaren parentesiakin. Zuzeneko emisioak, hau da, erregai fosiletik, zuzenean eratorritako pertsonek guk sortze ditugun emisioak hirietan, eta zeharkako emisioak, eta zeharkako emisio dira kontsumoaren gatik, hau da, nire ordenagailu bat erosten dut, kotxe bat erosten dut, oporretan noa ez dakit nora, elikagaia produzitzeko, ekartzen ditut Nueva Zelandako kiwiak, gauza guztioi daukate emisio azterna bat, CO2 emisio azterna bat. Eta gaur egun egiten ari da izugarrizko ikerketa politak ikusteko abiadurandiko trenak ikerketa horren arira ere bai, bizitza zikloaren zeintzu dira edozein ondasun infrastruktura edo kontsumitzen dugun edozein gauzaren bizitza zikloaren CO2, ez? Eta hori kontutan hartuz, bai? Eta Suizako batazbesteko urbanita bat kontutan hartuz ikusi dute, zeharkako emisioak direla zuzeneko emisioak bezain bestekoak. Baino, gure estadistiketan, Eustatera baldin bazoaz, edo Euskal Herriko EAEko edo Nafarroako inventarioetara baldin bagoaz, normalean zuzeneko emisioak bakarrik, zuzenean eratorritako emisioak neurtzen direla. Baina ez ditugu gure kontsumoari lotutako emisioak normalean neurtzen, bai? Hori nork neurtzen du? Produzitzaileak, Txinak. Ja, baina hemen berdeak izan behar gara. Ja, baina eske berdeak izan behar gara, izango gara baldin eta gure zeharkako kontsumo horren bidez sortzen ditugun emisioak kontrolatzen baditugu. Hori da berdea izatea benetan, ez bakarrik, eta hori da pixka bat, hori da. Eta hori nahi nuen, zeharkako ideia hau, dala, B aldea, normalen ez da bakarrik bianiztasunaren inguruko gauza bat, klima aldaketarekin eta ze indize edo ze adierazle erabiltzen ditugun esaterakoan, gure emisioa jaisten ari dira, bai, benetan, zuzenekoak bai, ari dira jaisten. Gure industriak eramaten ditugulako ez dakin ora, politika batzuk norabide on batetan doazelako eta orain kotxe elektrikoa izango duelako eta gure emisioak bera joango dira, eta zeharkakoak, eta hor jarri behar dugu, benetan hor jarri behar dugu ipar globalean, guk izan dugu historikoki eta daukagu klima aldaketaren erantzukizuna handiena, orain egia da India, Pakistan, Brasil, Txina eta daudela eta erantzukizuna handia daukatela ere bai, per capita igual ezain beste, baino agregatuan bai, baina nik uste dut, benetan gure hirien berdetasuna neurtzerako orduan eta horretaz hitz egiterako orduan, zeharkako emisioak eta zeharkako eraginak, zuzeneko eragin horiek bezain bestekoak direnez ikusita, Suiza eta gu ez gara oso ezberdinak, igual kulturalki pixkatxo bat, baina gaztare gustatzen zaigu eta, bai, oso antzekoa gara. Izan edu, segurazki gure zuzeneko eta zeharkako emisioak oso antzekoak direla, oso antzekoak. Azken galdera bat? Bai. Lehenengo eskerrak eman, ze unai benetan asko ikasten nahi naiz, irutatik asko ikasten nahi naiz, eta disfrutatzen ere. Eta, galdera badakat, esan dezunean, tabakoari buruz hitz egin dezunean, esan dezu sentsibilizazio kanpainak daudela, baina ez direla nahikoak, ezta? Eta jakin nahi nuke, zer gehiago behar duen jendeak sentsibilizatzeko, ezta? Edo reakzionatzeko eta aldaketa bat izateko. Ze
nire inguruan dakaten jendeak sentitzen dut ez duela erreakzionatzen arazo baten aurrean. Adibidez, oain hitz egin dezuenari buruz, eta tabakoaren adibidea oso gertukoa iruditu zait, ze jendeak ez du ikusten arriskua edo ez du tratatzen ezer arazo bat bezala. Eta orduan, horrek frustratzen hau asko, ze ikusten dut nire etorkizuna dagoela beraien esku ere bai, ez da? Eta orduan, arazo baten aurrean ez erreakzionatzeak beldurtzen hau. Eta gustatuko litzaidake ateatzea hemendik jakinda zer egin dezaketen nik pertsonalki hasteko aldaketa bat egiten edo ze gehiago egin dezaketen ze benetan, burua hausten dut pentsatzen eta saiatzen nola hasi aldaketa bat, nire pertsonatik aurrera, ez da? Eta orduan, hori da, jakin nahi nuke atera nahi dut hemendik hori jakinda. Ez nahi psikologoa eta... Bai, hori psikologo sozialek aztertzen dute eta da arriskuen pertzepzioa gizakiok nola perzibitzen dugun arriskua. Orduan, justu honekin ere gertatzen zaigu, birusaren eta txertoaren arriskuak, ez? Ze modu desberdinetan, guk sentitzen ditugun, naiz eta bat, askozaz arriskutsuagoa izan, bestea baino, txertoen albondorioi askoz bildur gehiago dio virusarekin infektatzea baino. Eta hor faktore pila bat daude, eta bakoarekin zuzeneko kaltea nola epean luzatu egiten da, bitartean gainea, azkenen toksikoa zaparte, badauka baita ere mendekotasuna sortzen dituen substantziak eta propaganda pila bat. Eta horrek aldeko zea egiten du, ez da, indarra egiten du. Bai. Aurre egiteko prest horri, ez da? Azkenean esan duzu gure momentua dala, ez da? Eta nik 18 urte bete berri ditut, eta ikusten dut, nire inguruko jendeak ez daukala intentzioa eta ez duela ezer egiten horren aurka, ez da? Orduan, beldurtzen hau pila bat horrek, orduan ezakit. Quiero respuestas, bai, quiero respuestas. Izan lehike, nik uste horren erantzuna dela kolektiboan elkartu behar dezela, ez? Eta topatu, zu bezala, prest da ona, gauzak aldatzeko eta horren alde egiteko. Baina daudenetik hasi behar, kontatu du, 7 urte daramate adibidez baratzean horrulian, eta oraindik ez dute lortu udalak aintzat hartzea eta laguntzea, bai, epeluzeko karrerak izaten dira, pedagogia. Gauzatxo bat bagarri, bai. Badago kontzeptu oso interesgarri bat ekologiatik datorrena eta giza zientzietan ere erabiltzen dena, ez dela erresilientziarena, hori oso importante da, beste bada, dela, ingelesez esaten da, tipping point. Tipping point. Eta tipping point bat zer da ingelesez? Zerbait gertatzen da, hasiz doan zerbait da, baina batean, izugarrizko salto bat gertatzen da. Sistemak ez dira linealak, sistema batzutan ez dira esponentzialak. Sisteme dauzkate propiedade emergente batzuk. Ezagutzen ez ditugunak ere bai. Orduan ere, konfiantza eduki behar dugu, gutxi batzuek egin dezaketen lana, eta, munduan irautzak horrela gertatu dira. Ez dira gertatu gehiengo batek burrukatu delako beraien eskubideen alde. Emakumeen eskubideak, beltzen eskubideak, ez dira horrela gertatu, inoiz, historian. Izan da beti talde txiki bat, oso ondo antolatua, oso kostientea, oso saretuta, sareak sortzeko izugarrizko ahalmenarekin, eta hor heltzen da, elur bola txiki bat sortzen da, eta kontestuaren arabera, eta baldintzen arabera, egia da, hau ez dela magikoa, baldintza batzuk eman behar dira, eta auskalozek ze baldintza eman behar dira, eta jakin behar dira, baliatzen inteligenteki baldintza horiek, irakurri behar dira ze baldintza dauden, eta ze baldintza etorri daitezken, aurreratu baldintza horietara, eta zuk egin dezakezun zure lana, zure kuadriarekin, eta kuadriako gaztetxearekin, eta gaztetxea herriko jaietan, eta herriko jaietan ikastolarekin, eta saretuz joan, eta berdin da hemen 100 pertsona gotea edo 2000. 2000 egongo bagina segurazik zerbait gaizki egiten egongo ginateke. Hau da show bat, eta ni hasiko nintzateke kriston dirutza kobratzen 2000 pertsonena aurrean hitz egiteagatik. Orduan ja gaizki zerbait ja berdetasun hori ja segurazki desbiertuatuta egongo litzateke.
Orduan, gizarteak horrela funtzionatzen du, eta tipping point hori, da gizartean sortu daiteken tipping point bat, positiboa, beti positiboa, nun baldintza batzuen arabera, eta saretuz eta hori, eta saretzea da kapital soziala sortzea, zergatik sortu ziren Mondragonen kooperatibak. Hor bat zeudelako baldintza batzuk, eta tipping point bat gertatu zen sozialki, eta eredu empresarial berri bat sortu zen, herriarekin txertatuta, edo ikastolak, eta bar. Benetako auzolanarekin, txingurri lanarekin, zientziari entzuten, ez ke saltzaileei entzuten, eta ez WhatsAppari eta Twitterrean bizitzen, baizik eta benetako munduan, fisikoan bizitzen, eta harremanak eukitzen benetan, ez Twitterren eta Facebook bidez, eta hori lortzen baldin badugu, segurazki tipping point horretatik gero eta gertuago egongo garela uste dut. Noiz gertatuko den eta nola, ezin da jakin, ez gara magoak, baino baldintzak sortu behar ditugu, eta nik uste baldintzak horiek, sentsibilizazioa da beharrezko gauza bat, baino ez da nahikoa ez da gutxiagorik ere. Nik bai ikusten dut, zuen belaunaldia, sekulako saltua ematen aizate. Ostiralak eta, Gretaren fenomenua, eta gure garaian pentsa ezina zan hori. Gu beste gauza batzuta. Baina nuklearrarekin eta egin genituen. Beste borroka batzu genitun, baina formak aldatu egiten dira, baina beti ere taldetikan sortzen dira, elkartzetik. Ni bakarrik esan, badagola, unibertsitatean badago, pertsona batik, hemen Donostiko fakultatean dagoela, psikologian, eta horiek ari dira ikertzen, zerk egiten duen gizakiak ideiak aldatzea, hau da, momentu batean zuk uste dozu, eta gero aldatzea, eta hor dago, hori ere arriskutsua izan daiteke, baina zerk egiten duen, guk gaude horrela, eta zuk zure lagunak, aldatzea ere bai, ez? Daude hori ikertzen. Orduan, bere gauza honak eta txarrak okiko ditu. Hor dago zikertzen, baina esan edut, garrantzitsuena da hemen gaudela. Baina elefantea hondiei begiratu. Eta... Beti. Osa, deserosoak diren galderak egin. Orduan, nik esaten dut hori azpiegiture berda, ez da onena, baina gutxienez da zerbait. Ulertzen duzue, eta ez duguna da pentsatu, eta hor gaude, teknikariekin, gora bera, ez dakizertata da, eta lehenengo aldiz joan ginean hitz egitera, artezpideak begiratzen dutenekin, esan ziguten, beste geruza bat, benetan esaten dizuet. Eta orain hitz egiten duzu hori eramaten duena, eta aurrera eramaten duena, eta dago oso pozik. Igual ez dute egin justo guk nahi genuen guztia, baina beira barneratu dute, eta Bizkaiko Aldundian, aurreko gunean, eman genien kurtso bat horretaz, teknikaria jakin nahi dute, nola. Azkenean, errepideetan nahi dute aplikatu ez da justo, baina moduren baten errepide bat egiten da, eta konpentsazioak inoiz ez dira egiten, ez? Nun egin aldira, zer egin dezakegu? Egin dezakegu igual, ez bada dana berdin-berdina egitea, ekosistema berdina, igual lortzen dugu zerbitzuen ikuspuntutik nola lortu beste eremu batzu babestea eta egitea, eta... Bukatu ezaket gauzatxo batekin? Egon naiz konturatzen denbora guztian, zerbait ikusten ari nintzen publikoan denbora guztian, eta ez nekien zer zen. Ni bai. Gela honetan egondan, batzu joan dira, noski, gela honetan egondan jendearen 80% emakumeak izan zarete. Baino ez, eta denboraz denok larri gaude, eta emakumeak uste dut are gehiago. Baino zuek, emakumeak daukazue zaintzarako sentsibilitate handiago bat, orokorrean. Eta nik uste dut, feminismoaren... Esenzializatu gabe. Esenzializatu gabe, bai, noski. Bai, ez, baina, eta badaude, harreman balioetaz ikerketak, nun emakumeek harreman balio gehiago dauzkate instrumentala baino. Eta hori da, kulturalki, zaintzaren kontzeptua oso, normalean, emakumeek oso barneratuta daukatelako. Ona den edo ez den, hori dan dominantzia edo ez. Bai, ez dela esentziala, ez da gauza bat, emakume izategatik, isa kromosomak izategatik berez datorkiguna. Ez, baina sozialki, emakumearen rol sozial horregatik, edo rol politiko horrengatik, emakumeek daukate, eta kultura pilo batetan, zaintzaren sentsibilitate, eta eginkuizun, edo deitu nahi duzun bezala. Eta ingurumenaren ideia da zaintzaren ideia.
ez da optimizazioaren ideia, ez da dirua egitearen ideia, ez da ekonomia berdea, ez da negozio bat izan behar, da zaintzaren ekonomia bat, bai? Eta zaintzaren ekonomia berdea izan beharko litzateke. Horrela deitu beharko litzateke ekonomia berdea, zaintzaren ekonomia berdea. Eta uste dut, emakumeen mugimendua oso aspalditik datorrena gainera, eta mugimendu ekologistaren zientzia responsable baten mugimendua, eta elkartuz, lortuko dela auzolan oso interesgarri bat, eta sortzen ari da, ja germena hemen dago, ikusten da, nik usaitzen dut, ikutzen dut. Bueno, saioak ere hemen egin dira, agora saioren bateko feminismoari buruz. Eta uste dut, saretze horretan, mugimendu horiek, eta zaintza erdigunean daukaten talde, ideia, pentsalari, pertsonak, normalak, horiek saretu behar direla batez ere. Hor dagoela uste dut koska. Eskerrik asko, badakizue, pentsatutan ekan bukatzeko eskatzia bakoitzai. Bueno, nik horrekin bukatzen dut. Baina uste dut, horrekin ondo josten dela, ez dakiz zer begeio. Bai, dire, ni fijatu naz, egonaz begiratzen zen, niri askotan gauza desberdinetan tokatu zait, eta esaten joa, ni bakarrik. Eta beste modu batera, bilerak eta dana, bileratan, egon daitezke pila ordu. Gizonak, ez da, gizona zelan sentitzen dira makoitza. Eta emakumeakoa zorrela, klak, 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 pom, bilera maitzen zan, eta dana, amaitu duzu ja, itxergaitik ez egon gora denbora gehiago, ez? Dira modu desberdinak, ez onak, ez txarrak, baina egia da, eta ni fijatu naz, esan du, egonaz begiratzen, digo, beti bezala, baina, bueno, ona da, batutagoz, eta, bueno, astiro. Denen artean azkenean, ez? Orduan ondo iruditzen bali mazaizue, gogo eta hauekin bukatuko dut. Zendireko umea kanpoan. Eta eskerrik asko benetan danoi hemen eutzateno, streamingen bidez jarraitu duzuenez, itzulpena aldi berekoa egindunari, zuei noski, antolatzaiei, eta hurrengo saioaren izenburua izango da biodibertsitatea, osasuna eta erresistentziak, biodibertsitatea berreskuratzea, erresistentziatik eta elkartasunetik. Bueno, oso tentagarria baita ez da. Eta irudia emakumea. Eta mila esker, benetan. Eta irudia emakumea, Bueno,